hondamendi naturalak zarete. Sandy, Irma, Katrina, Oier, Uxue, Garazi, Ander, Itziar, Eneko. Hondamendi naturalak zarete. Izan aurretik, izena zain zenuten hondamendi naturalak. Patuak idatzi zintuzten, ahotskora eta goitik behera irakurriak izateko. Zu Garazi eta zu Eneko. Zu printzesita eta zu printzesito. Zu arroxa eta zu urdin fosforito. Zu potota eta zu pitito. Zu neska eta zu mutiko. Horrela da eta kito. Zu ona, gizona, pitilina, urdina, arra, indarra, biharra, bizarra. Zu ara, pampoxa, arroxa. Esanekoa eta hotzana, zuk fina izan behar duzu, laztana. Agintea eskutan hartzazu laguna, egintzazu potrotan, ipintzen zaizuna. Ai, pospolin, eta ik ikasi aldun, zer egin. Jaun eta jabe, zuk badakizu zertzaren, nik esan beharrik gabe. Las danzas, en lo antiguo, especialmente las de las mujeres, eran y se hacían con tal primor, destreza, habilidad y arte diabólica que a los mirones los hechizaban y los tenían absortos y encantados, aun independientemente de tanta horrura de lasciva. Manuel Larramendi, 1776. Euskal emakumeak ez du dantzatu, ez behintzat hitzak gure artean duen esanahiarekin. Dantzan izaten da, eta dantzan parte hartzen du. Baina ongi esana izan den moduan, dantzatua izateko da. Bere aurrean gizonak, bere trebetasunak, ager ditzan. Aita Donostia.
Utero, hetero, gen edo. Ispiluak, ispiluak. Izenak, argalak. Bereziak, normalak. Zure begi belarriek irensten dute denetik. Modeloak eredutzat hartzen hasi zinenetik. Diferenteak ikaragarri sufritzen du gehienetan. Bere burua normaltzat duen mundua normal honetan. Izan nahi dut Andre eta Jabe, aski eta aski. Larrua eta sexua ohi ditugu nabarmendu, eta maitasunak oraindik egin gabe jarraitzen du. Ama, hemen, amen. Mari purtzil mari, ameskeriak aizatu, takizon portatua. Zuriegiak, eta gorritu ere ezkara egiten. Beltza izatea marroi bat da, neguak ez ezik, udaberriak ere gorriak diren gizarte gris honetan. Amore ematen ez duen umorea da gurea. Badakigulako, burua zuritu eta ilea urdintzen zaigunean ere, esperantza geratuko zaigula, berde jartzeko. Ostadarraren biloba gara. Gay, trans, lesbiana, gizen, argal, txiki, altu, etorkin, ama, ez ama, sentibera, ez normatibo, ez bitarrei eskua eman, motxilak armairuan giltzatu, eta munduari koloreak ateratzen ahal egintzen garenak.
Eskerrik asko Kimuakeri, dantza eder honengatik, eta barruak astintzen dizun hoietako dantza bat gaur bezalako egun batean. Gaur azaroaren 25 da, emakumeen kontrako indarkeria matxistaren aurkako eguna. Beste urte batzuetan gure ekitaldi konfederala egiten ariko ginateke. Hunkitasunez gogoratzen dut, pandemia baino lehen Donostian egin genuen azkena. Gipuzkoako sare egoitzetako kideei gure babesa emateko. Aldiz aurten gure 15. Kongresu Konfederalarekin koinziditzen du egun honek. Eta, aukera ezin hobea iruditu zaigu ere, gaur egitura osoa eta militantzia hemen egonda, indarkeria matxistaren aurkako konpromesu kolektiboak berresteko. Gaur jakina, aurten Euskal Herrian eraildako 5 emakumeak omentzea eta gogoratzea dagokigu, iaz baino bi gehiago. Baino ez hoiek bakarrik, hoiei eta gizartea egituratzen duen indarkeria egunero mundu osoan zehar pairatzen duten emakumeak ere gogoratu nahi ditugu. Muturreko adierazpena, hilketa eta feminizidioa izanik. Genero identitate disidentea. Gizon edo emakume ez sentitzeagatik, maite dutena maitatzeagatik, edo heteronormak markatzen ez duen genero bat sentitu edo aukeratzeagatik indarkeria sufritzen dutenak ere gogora ekarri nahi ditugu gaur. Bortxaketak edo hilketak dira indarkeria matxistaren izebergaren punta, baino badira ere beste indarkeria batzuk ere, tratu txar fisiko, psikologiko, simboliko eta jakina ekonomikoa. Lantokietan ere gertatzen dira indarkeria hoiek, eta hemen eragin dezakegu zuzenean, negoziazio kolektibo feminista eginez, soldata arrakalaren aurka, kristalesko sabaien aurka eta genero rolen aurka borrokatuz. Era berean, elak prekarietatearen aurkako borroka jarri du bere estrategiaren erdigunean, eta denok dakigun bezala prekarietateak emakume aurpegia dauka. Beraz, gure negoziazio kolektiboa feminista bada eta emakumeen interes eta beharrak erdigunean jartzen baldin baditugu, ekarpena egingo dugu emakumeek aukera eta autonomia gehiago eduki dezaten bere bizitzak indarkeri matxistarik gabeko bizitzak bizi ahal izateko. Emakumeontzat sindikatuak boteretze kolektiborako tresna izan behar du. Gure eguneroko borroka sindikal zehatzetatik, egiten ditugun lan greba feministetatik, egiten diogu gure ekarpen zintzoena mugimendu feministari. Eta aldi berean, mugimendu feminista eta sindikalaren arteko aliantzaren beharra aldarrikatzen dugu gaurko egunean. Gaur ere, aitortu eta omendu nahi ditugu militante eta ekintzaile feminista hoiek guztiak, bere lan aktivistagatik askotan mehatxatuak eta jasarriak izaten baitira, baita sare sozialetan ere. Eta errekonozimenduekin jarraituz, gaur ere zuen lantokietan egunez egun feminismoa egiten duzuten emakumeak omendu nahi ditugu. Sindikatu hau gero eta feministagoa egiten duzuten emakumeak. Askok greba egun asko daramatzazue, eta benetan ela osoaren partez jarraitzeko animatzen zaituztegu. Guggenheimeko garbitzaileak, Gipuzkoa eta Arabako zahar egoitzetako langileak, Beasaingo Sada eta askoz gehiago. Eskerrik asko, oso harro gaude zuetaz eta zuen borroketaz. Eta lan ordaindu eta formalaren mundutik egiten ditugun borroka sindikalak hauek izanik, ere ez ditugu ahaztu nahi etxeko lanak edo lan erreproduktiboak, askotan ikusezinak. Gaurko egunean ere,
gure erantzunkizuna da gatazka hoien erantzule diren erakundeei interpelazio zuzena egitea. Izan ere, erakunde horiek kasu askotan prekarizazioa eta langileen beranzko lan baldintzak sustatzen dituzte. Privatizazio eta azpikontratazio politiken bitartez, hala nola egoitzetako eta garbiketako sektoreetan bezala. Estaldura ematen diete Gipuzkoa edo Bizkaiko egoitzetako bezalako patronalei, zeintzuk esan izan diguten emakume langileen soldata gizonaren osagarria dela etxean, edo Bizkaikoa bezala bere genitalei helduta, esan ziguna hemendik aterako da langileentzako soldata. Hori ere indarkeria da. Lantokietako ekintza sindikalaz gain, ELA barruan 2014tik genero berdintasunen aldeko prozesu batean murgilduta gaude. Gure antolaketa kultura guztia zalantzan jartzen ari gara eta berrikusten ari gara, konturatu garelako askotan guk salatzen ditugun diskriminazioak ere erreproduzitzen ditugula. Ziur gaude, barne prozesu hori funtsezkoa izango dela nahi dugun sindikatu feminista eraikitzeko. Gaur arratsaldean hitzordu garrantzitsua dugu kaleetan. Euskal Herriko mugimendu feministak mobilizazioak deitu ditu gure herrietan, indarkeria matxista salatzeko, eta ELAko emakumeak eta gizonak han izango gara. Indarkeria matxistari ez, gora borroka feminista, gora ELA feminista! Bueno, egunon guztioi berriz. Gaurko gai zerrendaren arabera, ponentzia eta ponentziari jarri dizkiogun emendakinak eztabaidatuko ditugu. Horrez gain, hurrengo 4 urteotarako sindikatuko zuzendaritza aukeratuko dugu batzorde eragilearen hautagaitza bozkatuz. Honekin lotuta pare bat ohar, gaur ere mesedez akreditatu, ez du balio atzoko akreditazioak, beraz, bateron batek akreditazioa ez badu egin dezala orain. Eta berdin, boska papeletakin, zuen poltsan izango duzue, boska papeleta eta sobrea, baina ez badituzue mesedez harreran dagoen informazio gunera joan eta bertan hartu orain. Eta ponentziaren aurkezpenarekin hasiko gara honen bestean. Horretarako, igo daitezela ponentzia batzordeko kide guztiak. Mikel Nobal, Xabi Antza, Pello Igeregi, Leire Txakartegi, Luis Fernández, Bego Vázquez, Mirar Irure eta Miren Zubizarreta. Lehengo atala, gizarte ereduari dagokiona Mikel Nobalek egingo du. Bigarrena, autu politikoaren gainekoa Xabi Antzak. Negoziazio kolektiboaren tartea Pello Igeregintzako izango da. Azkenik antolakuntzako gaiak Leire Txakartegik aurkeztuko ditu. Nahi duzuen. Egunon, beste eredu baten alde. Eredu soziala, ekologikoa, demokratikoa eta feminista. Hori da, ponentziaren lehen atalean, hurrengo 4 urtetarako finkatzen dugun lan hildoa. Austeritate politikak bertan bera utzi behar direla esaten dugu. Baina gure agintariak ez daude hor. Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroko gobernuak datorren urteko aurrekontu proiektuak aurkeztu dituzte. Eta nabaria da, beraien autoa zein den, ahalik eta gutxien gastatu. Eta asetu gabe dauden behar sozialek uzten dituzten zuloak, propagandarekin estali. Egun hauetan batzuk enteratu omen dira, Europako funtsak jasotzeko pentsioetan eta beste arlo batzuetan murrizketak onartu behar direla. ELAk orain dela urte eta erdi baino gehiago salatu zuen
funtsa horiek baldintzatuta zeudela eta enpresa transnazionalen proiektuan finantzatzeko direla. Dokumentuak eta onartutako araudiak oso argiak ziren. Guk egia... ¿Cómo se puede andar así? Guk egia esan genuen, baina autu hau ez zuten ezkerreko indar guztiak egin. Batzuk, Podemos eta EH Bildu tartean, gizartaren aurrean beste ideia batzuk zabaltzen hasi ziren. Europa aldatzen ari dela, neokeynesianismoaren fase berri batean gaudela, posible dela proiektu interesgarrientzat finantzatzea lortzea, murrizketak berdin etoriko direla, beraz, funtsa horien logika onartu zuten. Behar dugun esker politikoak jendeari egia esan behar dio. Sistema inpugnatu behar du eta alternatiba argiak plazaratu behar ditu. Glasgowen azaroan gobernuak bildu dira, beste behin. 26 goi bilera eta gero, krisi klimatikoari aurre egiteko neurririk ez, konpromisu loteslerik ez. Ekoizpen, banaketa eta kontsumo sistemaren aldaketa ez da aukera bat. Aldaketa emango da nahi eta nahi ez. Eraldaketa soziala eta ekologikoan eragin nahi dugu. Eta horretarako jauzi bat eman behar dugu lantokietan gatazka ekologikoa eta klase gatazka lotzeko. Hau erronka handia da helarentzat. Ordezkarien prestakuntza hobetu behar dugu. Enpleguak defendatzeko alternatiba jasangarriak aukera bakarra direlako. Askotan salatu dugu gobernuek noren interesak defendatzen dituzten. Oligopolio elektrikoarenak adibidez. Elektrizitatearen prezioa 160 igo da azken 12 hilabetetan. Energiaren iruzurra salatu du elak. Pedro Sánchezen gobernuak asko tardatu zuen neurri partzial eta behin-behineko batzuk onartzen, enpresa elektrikoen etekinak murrizteko. Oligopolia tronban atera zen. Sánchez Galanek interes berezia izan zuen nork agintzen duen adierazteko. EAJ beste behin ere Iberdrolaren etekinak defendatzera atera zen. Ate birikariak bai. Hilabete eta erdi beranduago gobernuak atzera egin zuen eta Galanek pozik zegoela esan zuen. Elektrizitatearen prezioa inoiz baino altuagoa. Elektriken etekinak babestuta. Dena ondo dagoela esan ziguten. Jarrai dezakegu telebista ikusten edo YouTube edo Instagramen konektatuta. Ozen esango dugu. Sektore estrategikoak botere publikoaren esku utzi behar dira. Kontrol soziala eta demokratikoa bermatuta. Hori da alternatiba bakarra. Mugimendu feministak zaintzaren garrantzia eztabaida politikoaren erdigunean jartzea lortu du. Baina zaintza hitza aipatzen dugunean guztiok ez daukagu gauza bera buruan. Gure agintariek zaintza aipatzen dutenean gaur egun dagoen eredua kontsolidatu nahi dute, enpresa pribatuen negozioa sustatu. Sektore soziosanitorioko gure borrokak langileon lan baldintzak hobetzeko dira noski, baina haratago doaz. Zerbitzu sozialen aldaketa sakona suposatzen dute. Publifikazioak gaur egungo sistema pribatuaren zutabe bat botako luke. Ratioen hobekuntzak gaur egungo sistemaren kalitatea asko hobetzeko balioko du. Aurreko kongresuan ebazpen bat onartu genuen migratzeko eskubidea errespeta zedila galde egiteko. Kongresu honetan berriro pertsona guztiek eskubide berberak izan behar dituztela aldarrikatu behar dugu. Xenofobia gizartean zabalduta dago, eta baita langile klasaren barruan. Ela sindikatu antirrazista da, xenofobiaren aurkako borrokan konprometituta. Zero tolerantzia gai honetan ere. Prekarietatearen aurkako borrokan ere konprometituta gaude. Prekarietatea pertsona eta kolektiboek pairatzen duten bizi eta lan baldintzen degradazioa da. Prekarietateak bizi proiektu pertsonal emantzipatuak egiteko aukera eragozten du. Eta eskubide sozial eta politiko beteak askatasunez gauzatzea galerazten du.
Prekaritatea, beraz, lan mundutik haratago doa. Horregatik, prekaritateen aurkako elaren borroka negoziazio kolektiboaren espazioan garatzen da, baina politika publikoak errotik aldatzeko borrokara ere edatzen da. Bizi proiektu emantzipatu bat egin alizateak eskatzen du adibidez, gaztek alokairu sozialeko etxebizitza eskuratzeko bermea. Atal honen azken puntuan militantzia soziala sustatu eta antolatzeko jauzi bat eman behar dugula plantatzen da. Zerga politika, aurrekontuak, etxebizitza, feminismoa, zaintza, digitalizazioa, eredu ekonomikoran birmoldaketa, ekologismoa, etorkinen eskubideak. Borroka hauek guztiak borroka sindikalak dira, elaren borrokak dira, ez beste batzuenak. Eta borroka hauetan bidelagunak ditugu, borrokan dauden mugimenduak. Gaur, gurekin, pentsiodunen mugimenduko kideak daude, mugimendu feministakoak, ere bai, eta gazte mugimendukoak, mugimendu ekologistakoak, pobreza eta bazterkeria sozialaren aurkako mugimendukoak, ekonomia soziala eta eraldaltzaileak, eta hainbat mugimendu sozialeko kideak ere. Txalo bero bat beraientzat. Bidelaguna gara, guretzat ere maizuak zarete. Eta bukatzeko, sistemak gu sakabanatuta nahi gaitu. Lan zentroetan produkzio faktorea eta lan zentroetatik kanpo kontzientziarik gabeko kontsumitzaileak, bihar Black Friday. Baina helak kontzientzia kolektiboa eraikitzen du. Logika globala planteatzen du. Lan zentroetan oinarrituta, baina lan zentroetatik haratago. Hori da gure apostua, sindikatu hobeago bat egitea, sindikatu koherenteagoa, bizitza kapitalaren kontra. Benetan garrantzitsuak diren gauzak guztionak direlako. Zaila da, bai, baina beharrezkoa. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Mikel. Xabi. Egunon guztioi. Ela duela 110 urte jaio zen, eta fundatzaileek lelo bat aukeratu zuten. Maskarilla, Xabi. Nahi baduzu bentzat. Maskarilla. Musukoak entzeko. Oitura di, oiturak. Esaten nunela duela 110 urte jaio zala, eta okasiorako fundatzaileek lelo bat aukeratu zutela. Langile batasuna eta euskal zenidetasuna, fraternidadea. Formulazio sugerentea, baina exigentea ere bazen, ze gure printzipio diotena praktikan jartzea behartzen gaitulako beti. Gure printzipio diote guri dagokigula euskal langile klasetik eta euskal herrirako pentsatutako politika bat egin behar dugula. Helburu horrekin, diktaduratik atera ginean, elak erabaki garrantzitsu eta kritiko bat hartu zuen, eta autonomia estatutuarekin bat edo alde egin zuen, ziurazki historiarekin koherentea zen erabakia, baina momentu hartan ere, erderaz esaten dan bezala, suposatzen zuena katazuloan hile batzuk ustea. Azken batean, konstituzioak, autonomia estatutuak eta gero foru hobekuntzak ezartzen zuten markoak, limitazio ikaragarria zituztelako. Bestea beste, landigeria Espainian egingo zen, gizarte segurantza ere bai, autodeterminazio eskubiderik ez eta lurraldetako banaketa. Erkidegoa eta Nafarroa bi autonomitan antolatuko ziren. Elak autonomia estatutuaren alde egin zuen, ikusten zuelako bi aukera zeudela. Nazio bezala aukera bazan, nazio bezala garrantzitsu bat diren hainbat elementu garatzeko aukerak ematen zigulako. Eta pentsatzen genuen baita Espainiari begira autonomia estatutuak aukera bat zala poliki-poliki Espainian ere nazio aniztasuna onartuko zuen kultura politika bat garatzen jun zitekela. Bide luze honetan, 40 urte hauetan, egindakotik
eta gertatutakotik ondorioak atera behar ditugu. Eta gu lehenik eta behin izan behar dugu, 40 urte hauetan, autogobernua sistematikoki moztu digutela, igatzen joan direla Espainiako gobernuak, berdin eskubiak eta berdin ezkerrak, eta horregatik 1909 eta 1987an Gernikako ekitaldian esagen duen Gernikako estatutua hilda zegoela. Bigarrenik, nazio aniztasuna onartzeari dagokionez, tamalez, esan beharra dukegu, ziur aski gaur duela 30 urte, baina okerrago gaudela. Benetan uste dugu Espainiako sistema politikoa orain dela hamarkada batzuk, baino askoz ere intoleranteagoa dela aldarrikapen nazionalekin. Eta hirugarrenik, guzti hau gertatzen ari da, gertatu da eta gertatzen ari da, fasismorako involuzio dinamika orokor baten barruan, bestea beste esaten ari direla, antolakuntza independentistak ilegalizatu behar direla, eta, por supuesto, esparro autonomikoak gure fiskalitatea barne ezabatu behar direla. Baina gu autogobernuaz hitz egiten dugunean, etorkizunari buruz hitz egin nahi dugu baita. Mikelek presentatu du ponentziaren lehenengo atala. Atal horretan garbi ikusten da klase, nazio eta gizateri gisa erronka ikaragarria ditugula aurren, eta transizio demokratiko, ekologiko, feminista, klimatikoa inbarra daukagula. Eta hortarako tresnak behar ditugula. Horregatik guztiagatik, Elako Nazio Batzordeak planteatutako ponentzian formulazio sendo bat, solemne bat egiten da, gure ibilbide politikoan mugarri bat suposatzen duena. Elak estatu propio baten alde egingo du, Euskal Errepublika independiente baten alde egiten dugu. Gu sindikalista gara, gu ez gara ez magiazaleak eta ez providentziazaleak. Eta errepublika esaten dugunean ez dugu pentsatzen automatikoki etorkizun oparo bat etorriko zaigunik zeruti bezala. Uste dugu ordea errepublika izanik, hobeto eta modu eraginkorrago batean borrokatu ahal izango degula. Oinak lurrean, begiak irekita, errepublika diogunean, gehiengoarentzako borroka esparru bat aldarrikatzen dugu. Oligarkia guztien aurrean. Eta oligarkiak aipatzen ditu dela, ez da garrantzitsuena, baina badakit entzun nahi dezutela, errepublikaren alde egiten dugu baita, Euskal Herriak ez daukelako erregerik. Ez borbonikoa eta ez beste leinukorik. Errealismo honetatik, errealismo borbonikoa ez, errealismoa lur zoruan egotearena, errealismoa begi irekitatik sortzen den errealismo hortatik, kultura, ponentzia kale dio, kultura errepublikano baten alde ere egiten dugu, gizon eta emakume azken errepublika bat, politikan aktiboak, eta baita ere instituzio integratzaileak eskatzen ditugu, aldarrikatzen ditugu. Hau da, gizarte zibilaren eta tartean sindikalismoaren ekarpena eta kritika onartzen dakiten instituzioak alegia. Bide hau ez da irraza izango, gustatuko litzaiguke, Eskozian bezala bide hau bilaterala izatea, aldebikotasun horretan oinarrituta egotea, baina hori Espainian ezinezkoa zaigu. Puska batean ala izango dalakoan gaude bintzat. Horregatik, borroka honetan parte hartu nahi dutenen artean, alde bakartasunetik abiatuta bide bat eta indar harreman bat lortu beharra dukagu. Zaila izango da, baina guk desafioak gogoko ditugu, eta erantzukizuna handia dugu. Bestea beste, sare militante, gero eta zabalagoa egin, indartu, politizatu, hori da guri dagokiguna.
Zeren soilik militantzia antolatu eta kostiente batekin aprobetxatu ahal izango ditugu, etorkizunean irekiko zaizkigun ateak. Hauxe da ustedez bigarren atal honen muina, gora ELA eta gora Euskal Errepublika. Eskerrik asko, Xabi. Pello, nahi dozunean. Nik musukoak entuko dut. Egun ondan hoi, niri negoziazio kolektiboaren erronkak azaltzea dagokit, eta euskaraz egin gut. Euskaraz egin gut azteko badakidalako, eta eman dezake hori naturala dan zerbait dala, baina ez da hala. Gure herrian, espainolaren ezagutza bakarri dago bermatuta. Euskaren ezagutzak, kasu askotan, Auzitegi Gorena Kataluniari begira eskoletan kontrakoa inposatu nahi duen arren, euskara ikasteak askotan esfortzu individual izugarria eskatzen du. Besteak beste horregatik zuetako askok pinganilloa erabili behar duzu egun hauetan, horrek ere esfortzu handia eskatzen dizuen arren. Kapitalismoa ez da soilik sistema ekonomiko bat, sistema kultural bat ere bada. Eta sistema kultural horretan balio asko inposatzen dira, eta hizkuntzak ere inposatzen dira. Erdara ere kapitalismoaren bitartez inposatu egiten da. Eta guk argi dugu, kontrabotereko sindikatu batek kontrahizkuntza bat ere behar duela. Sindikatu alternatibo batek hizkuntza alternatibo bat ere behar duela, euskera. Eta guk argi dugu ere, gure aldarrikapen sozial bat dela, aldarrikapen politiko bat dela, berdintasunaren aldeko aldarrikapen bat dela. Guk euskeraz bizitzeko eskubidea aldarrikatzen dugu. Ez gutxiago, ez gehiago, baina hori nahi dugu. Eta lantokietan, euskaraz lan egiteko eskubidea nahi dugu, aldarrikatuko dugu eta landuko dugu. Gu kontraboteetik ari gara mundu berri bat eraiki nahian. Hor kokatzen dugu ere eredu produktiboen aldaketa. Eredu produktiboen aldaketa Mikelek esan bezala, badator. Kontua da ze zentzutan etorriko dan. Multinazionalek nahi duten norabidean, edo langileok behar dugun norabidean. Guk hori landu ingo du lantokietan ere bai. Argi edukita, eredu produktibo horrek planetaren mugak errespetatu egin behar dituela. Eredu produktibo horrek herritarren beharrei erantzun behar diela, eta ez multinazionalen diru goseari. Argi edukita, lantokietan lan egiteak bizitza duin bat izatea bermatu behar duela. Eta argi edukita ere bai, eredu produktiboen aldaketa eraikuntza demokratiko baten bitartez egin beharko dela. Eraldaketa digitala ere logika horretan ikusten dugu. Eraldaketa digitala etorri badator. Eta ikusi beharko dugu kapitalaren interesetan datorren edo langileon interesetan. Diru irabazia buruan besterik nahi ez duten enpresen alde etorriko dan, edo gizartearen beharrei erantzuten. Guk buru jabetzan oinarritutako eraldaketa digital bat nahi dugu. Zehargi dugu, kapitalak diru gozari bakarrik erantzuten diola. Horregatik da onargarria kapitalarentzat langileak lantokietan hiltzea. Aurten 57 daramatzagu. Gu, kapitalarentzat, enpresarientzat, albo kalte bat besterik ez gara diru gozea daukatenean. Eta pandemiak inoiz baina argiago erakutsi digu horrek. Horregatik ere erabaki dugu bidelagun sortzea. Garesti atera behar zaie langileak hiltzea. Garesti atera behar zaie langileek bere osasuna galdua ahal izatea. Eta horretarako daukagu bidelagun. Esan dut, kontraboteretik ari gara mundu berri bat eraiki nahian. Hegemonia berri bat eraiki nahi dugu. Eta hegemonia hori denona izan behar da. Espada denona ez da hegemonia izango. Eta horretarako baztertuta daudenak erdigunera ekarri behar ditugu. Baztertuta dauden aldarrikapenak gure lanaren erdigunean egon behar dira. Gure plataformen erdi-erdian. Eta baztertuta dauden artean hasteko gizartaren erdia daukagu. Hor dauzkagu emakumeak. Guk negoziazio kolektibo feminista aldarrikatzen dugu. Eta horretarako emakumeen aldarrikapenak esan bezala erdigunera ekarri behar ditugu. Emakumeek pairatzen dituzten arrakalak lehen lerrora ekarri behar ditugu.
Eta besteak beste horregatik aldarrikatuko dugu soldata arrakalarekin amaitzea, eta aldarrikatuko dugu lehen ere Mikelek esan bezala, zaintza esparruaren publifikazioa. Ezinbestekoa izango da gizarte berri bati begira, baina ezinbestekoa izango da ere genero ekitateari begira. Adi egon barko dugu, ze adi ezpa gaude, gaur egun ertzetan daudenak, baztertuta daudenak, batzuetan gutxiengo dienak gehiago izan daitezke. Eta sindikatuak eraginkorra izan nahi badu, denen beharrei erantzun beharko die. Nortzu dira ertzetan daudenak, esan dut emakumeak gaude, gazteak, migratutako pertsonak, disidente sexualak, aniztasun funtzionala daukatenak, horientzako guztientzako erreferente izan nahi dugu. Eta ados gaude orain gutxi Miren Artetzek esandakoarekin. Aberatsak dira, arriskutsuak diren gutxiengo bakarra. Errepikatzen dut, aberatsak dira, arriskutsuak diren gutxiengo bakarra. Guk beste guztien erreferente izan nahi dugu. Ertzetan daudenek sindikatuan hobeto ikusi barrute bere burua ordezkatuta. Beren aldarrikapenak ikusi behar dituzte sindikatu barruan. Prekaritateari begira jarri behar dugu. Prekaritatearen hiru dimentsioei, pobreziari, behin-behinekotasunari eta lan osasunari erantzun behar diegu. Horri begirako tresna eraginkor izan behar dugu. Asko egin dugu. Humiltasuna ez da batzuon fuertea. Ziurrenik inok baino gehiago egin dugu. Baina hala ere gehiago behar dugu. Ezinbestekoa da izan behar da guretzat, lantoki guztietan prekaritatearen kontrako plan bat izatea. Ezinbesteko egin behar dugu, sindikatura langile prekario bat datorrenean, beraentzako erantzun eraginkor bat asmatu ahal izatea. Eta horrek aldaketak ekarri behar baditu sindikatu barruan, aldaketak ekarri beharko ditu. Ze sindikatu hau, prekaritateen kontrako tresna eraginkorra izango da, ala ez da izango. Sindikatu hau, langile prekarioentzako etxea izango da, ala ez da sindikaturik izango. Makina eraginkor bat izan behar dugu prekaritatearen kontra. Hori da gure erronka estrategiko nagusia negoziazio kolektiboan hurrengo urteetan. Eta horri aurre egingo diogu gure nortasunarekin. Guk jarraituko izaten sindikatu erradikala. Munduaren aldaketa sakon bat eskatuko duen sindikatua. Baina horri aurre egingo diogu pragmatismotik. Langileei aurre eraman ditzaketen borrokak planteatuta. Eta erronka horretarako beharrezko guztia daukagu. Sindikatu autonomo bat daukagu. Inori men egin behar ez dion sindikatu bat. Erresistentzi kutxa indartsu bat daukagu borrokei eutsi ahal izateko. Presadutako jendea daukagu. Abokatuak, arduradunak, lan osasuneko arduradunak, ekonomilariak, eta bar. Eta bereziki sindikatu hau pertsona hondraduz behetako erakunde bat da. Behar dugun guztia daukagu prekaritateari aurre egiteko. Aurreko osagai horiek gabe ez dago ulertzerik Tubacexeko garaipena. Ez dago ulertzerik HMko garaipena, Bizkaiko goitzetakoa, polikiroldegietakoa, etxe laguntzako zerbitzu askotakoa, itunpeko hezkuntzakoa edo ermuko garbitzaileena. Eta osagai horiekin irabaziko dugu Gipuzkoako zahar egoitzetan. Osagai horiekin irabaziko dugu ere bai Gorlizeko garbikuntzan. Osagai horiekin irabaziko dugu ere bai Bermeoko garbikuntzan. Osagai horiekin irabaziko dugu Guggenheim Museoko garbitzaileentzat. Osagai horiekin irabaziko dugu ere bai Vulcanizados Zuloagan. Eta osagai horiekin irabaziko dugu bereziki Nobaltean ere bai. Ze patronala ez da aldatu. Negoziazio kolektiboan estaldura handiago lortu dugu azkeneko urteetan, baina ez da patronal eskuzabalago bat daukagulako. Gatazkak handitu direlako lortu dugu negoziazio kolektibo gehiago egin ahal izatea. Eta gu gatazkari ez diogu beldurrik. Hurrengo 4 urtetan ere bai, inok gozatu nahi badu esplotatzaile bat izorratzen, hemen izango duela. Hurrengo 4 urteetan, inork multinazional bat ikusi nahi badu men ematen, hemen izango duela. Inork ikusi nahi badu, hemen inori irribarretxo bat ateratzen baldin bazaio politikari neoliberal bati loa kentzen, hemen izango duela. Eta inork amets umelak baldin baditu dirutza irabazten duen enpresa bati grebak antolatzen, hemen izango duela.
Ze arestirik kontra eginez, guretzat lana eta nekea ez dira zorionaren alaba. Guk gozatu egiten dugu manifestazio bat antolatzen. Guk gozatu egiten dugu pankarta baten atzean gaudenean. Eta guk izugarri gozatzen dugu greba bat antolatzen dugunean, bereziki esplotatzaileei aurre egiten diegunean. Ez dugu barkamenik eskatuko, oso harro gaude horregatik. Europan greba gehien egiten den lurraldea omen da hau. Ez diogu guk, ikerlariek diote. Hori da, ELAren, beste sindikatu batzuekin batera, ekarpen behinena. Hori da gure militanteen ekarpen behinena. Eta hori da ere hurrengo 4 urtetan egingo dugun ekarpen nagusia mundu justuago baten alde. Zehargi daukagu hurrengo urteetan ere bai, borroka izango dela bide bakarra. Gora ELA! Eskerrik asko, Peio, aurrera Leire. Egun on guztioi. Antolakuntza. Antolakuntza tresna da. Etengabe sendotzen eta egokitzen joan behar garena testu inguru ezberdinei erantzuteko. Oinarrizko zutabea da gure eredu sindikalean, eta hala izango da hurrengo 4 urteetan ere. Ez da kasualitatea ponentziaren atal honek militantzia goiburua izatea. Lehenik eta behin, eskerrik asko, egunerokoan zailtasun guztien gainetik gure sindikatua duintasunez ordezkatzen ari zareten guztioi. Lantokietan, kalean, etxean. Ez dira garai errazak, baina burua beti tente, harro egoteko moduan gaude eta, mila esker benetan. Antolakuntza helburuak ez dira epe motzekoak izaten. ELA bezalako erakunde batek beti izango du zer ikasi, zer eratu eta moldatu tresna fintzen joateko. Eraginkorragoak izateko eta une bakoitzean daukagun indar korrelazioa hobetzeko. Horregatik, atal honetako helbururik gehienak ezagunak egingo zaizkigu aurreko kongresuetatik. Baina badira, hurrengo 4 urtetarako atal honetan, 2 helburu estrategiko nagusi, eraldaketa sakona eskatuko dutenak sindikatuan, kultura aldaketa bat. Helburu estrategikoak direla esaten dugu, gai hauetan norabide aldaketa bat lortu nahi dugulako. Eta aldaketa hori erdietsi eta mantentzeko, atentzio berezi bat eta baliabideen esleipena eskatuko dutelako. Baliabideak modu zabalean ulertuta beti ere. Pertsonak, tresnak, berrantolaketak. Eta zeintzu dira izaera honetako helburuak? Lehena, genero ekitaterako plan estrategikoaren hedapena da. Azkenengo kongresuan, konpromiso sendo bat berretsi genuen sindikatu feminista izateko, mugarri bat jarri genuen. Ordutik, lanean jarraitu dugu, ELA emakumeen eskubideen defentsarako prestatzeko. Diagnostikoa izatetik, plan estrategikoa definitzera pasatu gara, prozesu parte hartzaile baten bidez. Badaukagu plangintza hurrengo 4 urtetarako, eta sindikatuaren jarduera osoari eragingo dio. Negoziazio kolektiboari, ekintza sozialari edo zerbitzu juridikoei esaterako. Prozesu sakona izango da. Eskuz esku, guztion aleginarekin aurreraterako duguna. Badakigu ez dela erreza izango, baina honek ez dauka atzera bueltarik. Ezin du izan atzera bueltarik, sindikatu feminista izatearen helburua guztiontzat hobea izango den sindikatu bat eraikitzea denean. Guztiontzat aberatsagoa eta inor bazterrean utziko ez duena. Bigarren helburu nagusia lanaren planifikazioa sindikatuaren esparru guztietan hobetzea da. Askotan esaten dugu, baina egia da. Lan asko egiten dugu eta gure hobekuntza margina planifikazioan dago. Hasi zuzendaritzatik
eta lantokietako atal sindikal eta lantalde ezberdinetara. Atal honetan, aurreko kongresuarekin alderatuta aurkezten dugun berrikuntzarik nabarmenena kudeaketa sistema baten sorrera da. Eta zer da kudeaketa sistema? Sindikatuaren jarduera modu orokor eta sistemiko batean ordenatzeko eta hobetzeko tresna da. Eta helburua da hurrengo 4 urteetan lan sistema hau sindikatuan hedatzen joatea. Planifikazioaren bidez, gure helburu politikoak modu efizienteagoan lortu eta pertsonen ongizatea bereziki zaindu nahi ditugu gure jarduera militantean. Hobeto lan egin, azken batean. Eta horregatik, gainera, modu planifikatuan lan egiteak kolektibotasuna ere indartu egiten du. Beraz, planifikazioa erabat politikoa den auzia da guretzako eta trataera hori eman nahi diogu. Beraz, genero ekitaterako plan estrategikoa eta planifikazioa ditugu, atal honetan antolakuntzako beste helburu guztiak zeharkatzen dituzten gezi estrategikoak. Lehenik eta behin, gure ereduaren zoru eta ardatz diren afiliazio eta hauteskunde sindikalen lanketa hobetzeko tresna izango dira biak ala biak. Sindikalizazioa ere gurutzatuko dute. Sindikalizazioan ere jauzi bat eman nahi dugulako gaia jorratzeko moduetan. Lantokietako antolakuntza modu sistematiko eta planifikatuan landuz, eta horretarako planak sektore eta enpresa ezberdinetako errealitatera egokituz. Zeharlerro hauek militantziari ere eragingo diote. Azken batean, oinarri militante zabalagoa eta antolatuagoa izan nahi badugu, eta militantziaren parte hartze eta egituratzean urratsak eman, plangintza behar dugu horretarako ere. Militantzia eredu inklusibo eta anitzen beharra azpimarratzen dugu. Euskaraz militatzea babestu eta bultzatuko duena. Eta gure bizitzako gainontzeko esparruekin bateragarriak izanik, hurbiltasuna eta elkar zaintzea bermatuko dituena. Gure eredu militantea gainera badakigu integrala da. Lan esparrua, esparru soziala eta burujabetza prozesua bultzatu nahi ditugularik. Eta hurrengo 4 urtetan, atentzio eta indar berezia eman nahi diogu militantzia sozialaren sustatzeari eta agenda sozialaren hedatzeari. Eta lan horretan laguntzeko sortu dugu ekintza sozialeko taldea. Eta azkenik, antolakuntza arloan finkatu ditugun helburu estrategikoen parte dira baita ere zerbitzu juridikoak. Elako zerbitzu juridikoek lan itzela egiten dute langileen eskubideen defentsan. Balio politiko ukaezina duen lana, kalitate handikoa. Eta hurrengo urteetan urrats berriak eman nahi ditugu emakumeen eskubideen alde ere, are eta maila goragoan egoteko. Eta uste dugu badaukagula horretarako ahalmena. Bueno, ikusten duzuenez, ponentziaren parte hau, antolakuntza partea, mamitsua da. Baina guzti honen gainetik, ez dezagun ahaztu, antolakuntza azken batean pertsona garela. Bai, pertsonak. Pertsonak askotarikoak, bakoitzak geure arrazoi, geure bizipen eta geure emozioekin. Antolakuntzaren bidez, norbanakoa izatetik taldea eraikitzera pasatzen gara. Izaera kolektiboa indartzeko lanera. Hauxe da antolakuntzaren funtsa. Atzoko militantei aitortza, uneko militantei gorazarrea, eta etorkizunean ere jarraituko dugu sindikatua, dugun onena ematen sindikatua hobetzeko eta eraikitzen jarraitzeko, geure izaera eta geure indargunei eutsiz, baina baita ere gauza berriak ikasiz. Seriotasunez, zintzotasunez, eta baita ere, nola ez, maitasunez. Ela bihotzean daramagulako eta maite dugulako. Gora ela! Eskerrik asko guztioi.
Orain ponentziaren zuzenketarekin hasiko gara, baina aurretik berriz ere akreditazioen gaiarekin tematzeko eskatu didate, mesedez akreditatu zaitezte eta bozka papelak ez badituzue hartu informazio txokoan. Zuzenketei dagokionez, ekarpen ugari izan ditugu eta eskerrik asko parte hartu duzuen guztioi. Baita zuzenketa batzordean aritu diren guztiei ere. Ester Saavedra, Amaia Ierbe, Gotzon Basara, Saitor Goenaga, Izaro Mujika, Gorka Bierge, Noemi Etxeberria, Oiana Lasaga Baster, Eneko Agirre Urreta eta Carlos Arasa. Eta horien izenean arituko da komisioko lehendakari Ester Saavedra, taldeak jasotako akta irakurriko du berak. Egun on guztioi. Zuzenketa batzordea osatzen duten kideak bildu dira eta araudiaren 5. artikuluak aitortzen dizkien ahalmenez baliatuz honakoa erabaki dute. 1. Epe barruan eta behar bezala guztira 189 zuzenketa aurkeztu direla jasota ustea. 2. Ponentzia zuzentzea, 6 zuzenketa gehituz. Testua hobeto ulertzen laguntzen duten idazketa edo estilo gaiei buruzkoak bait dira. 3. 17 zuzenketa ez onartzea eztabaidarako. Eta hori, ponentziaren ulermena ez hobetzeagatik, bete beharreko baldintzak ez betetzeagatik, edo zuzendutako testuaren gaiarekin bat ez etortzeagatik. 4. 166 zuzenketa onartzen dira eta kongresuan eztabaidatuko dira. Eta hala jasota gera dadin eta behar dituen ondorioak izan ditzan, sinatzen dute honako akta hau adostasunaren erakusgarri. Eztabaida ez dadila. Eskerrik asko, Ester. Zuzenketa eztabaida eta bozketa Xabier Ilarretak zuzenduko dau. Nahi duzunien, Xabi. Eskerrik asko. Bueno, egun ondenei, orain Amagoiak esan bezala, zuzenketen eztabaida eta bozketei ekingo diogu. Denbora arrazoiak direla eta zuzenketa modu berezi batean egingo dugu aurten. Duela aste batzuk, kuaderno gorri bat jaso zenuten, kuaderno gorri bat aniladuna, bertan, esan diguten bezala, aurkeztu diren zuzenketa guztiak daude. Gaur, zuen eserlekuetan, kuaderno edo liburuxka berde bat jaso dezue zuzenketen eztabaida errazteko. Kuaderno horretan ikusiko dezuen bezala, 2 bloke nagusi daude, alde batetik daude zuzenean onartuak izan diren zuzenketak, konkretuki 69 zuzenketa, eta zuzenketa horiek bloke batean edo modu trinko batean onartuak edo bozkatuak izango dira. Horietakoren bat espezifikoki aparte bozkatzea eskatzen ez bada. Bestalde, liburuxka berdean bertan ikusiko dezue 2. bloke bat dagoela adosturiko zuzenketekin, enmendakin transakzionatuekin. Hauek banaka-banaka bozkatuko ditugu, beti egiten den bezala, eta interbentzio batzuk tartekatuko ditugu. Aldiro bozkatzen den zuzenketa, pantailan azalduko zaizue, eta bozkatzeko modua betikoa izango da, txartela gora igo zuek deritzo zuen momentuan, eta momentu bat goian mantendu, eta horrela jarraituko dugu, egingo ditugu 46 bozkaketa dira, eta orduan harin joan barko gara. Besterik gabe, hasiko gara lehen blokearekin, zuzenean onartuak izan diren zuzenketaren bozkaketarekin. Txartelak prest mesedez, aldeko bozkak, aurka, txuriak, gehiengo nabarmenaz onartzen dira lehenengo 69 zuzenketa horiek. Orain, adostutako zuzenketen bozkaketarekin jarraituko dugu. Julen Berruete Garziak bere zuzenketaren azalpena emango digu, zerbitzuak federaziotik dator eta 14. paragrafoari beste paragrafo bat gehitzea proposatzen digu. Aurrera, Julen.
Bueno, egunon, lehendabiziko gauza. A ver. Antes de entrar al contenido de la enmienda que pacté con la Ejecutiva, quiero empezar haciendo referencia a las partes que van entre comillas, en las que aparecen expresiones exclusivamente en masculino, como la de hombres libres, en lugar de decir hombres y mujeres libres. Esto se debe a que estas partes entrecomilladas son citas textuales de un documento que el sindicato publica en el año 1976, la Declaración de Principios. Por aquel entonces, el sindicato todavía no había hecho la reflexión necesaria para revisar su actividad y su discurso desde una perspectiva feminista, cosa que hoy sí intentamos hacer. Por lo tanto, con la intención de actualizar el lenguaje que usábamos entonces, hemos introducido en la última frase una referencia que expresamente incluye a mujeres y hombres, de tal forma que, entendido este párrafo dentro del conjunto de la ponencia, no quede ninguna duda de que la lucha será feminista o no será. La enmienda es oportuna porque viene a reafirmar los contenidos de la Declaración de Principios del sindicato. La enmienda es oportuna porque viene a reafirmar los contenidos de la Declaración de Principios del sindicato, siguen absolutamente vigentes, y en especial en lo que se refiere al modelo de sociedad que se planteaba. Las propuestas y reivindicaciones que trae la ponencia y la mayoría de las que hace el sindicato en el día a día son propuestas de reforma dentro de las lógicas y del marco de posibilidades que permite el capitalismo. Y esto es importante señalarlo, que nadie se piense que una reforma fiscal y una subida del SMI van a hacer de este un sistema justo. Por supuesto que mejoraría nuestras condiciones, pero no es solo eso lo que buscamos. Debemos ser conscientes de que nuestro horizonte está mucho más lejos. Lejos del capitalismo y de las formas estatales que necesariamente crea para someter sistemáticamente a la clase trabajadora. La transformación social, feminista, ecologista y antirracista que propone ELA es una transformación hacia una sociedad radicalmente opuesta al capitalismo, que tiene un nombre muy claro, se llama socialismo. Y aunque hoy en día no exista la correlación de fuerzas necesaria para implementar el socialismo y nos veamos abocadas a proponer medidas reformistas, este reformismo debe contribuir a colocar a la clase trabajadora en la mejor posición posible para la consecución del socialismo, que será realizable por la clase trabajadora organizada como clase dominante. Por lo tanto, esta enmienda viene a recordar un principio fundacional del sindicato, que es fundamental, que está totalmente vigente y del que no hablamos lo suficiente. Esto es la construcción de una sociedad socialista donde los medios de producción, consumo y cultura sean propiedad y estén al servicio de la clase trabajadora. Socialismo, barbarie, venceremos. Eskerrik asko. Eskerrik asko Julen, orain bozkalketa egingo dugu. Aldeko botoak, aurka, txuriak, onartua izan da 14. paragrafoaren zuzenketa. Hurrengo zuzenketan 24. paragrafoari eransketa bozkatuko dugu. Prest txartelak, aldeko botoak, aurka, txuriak, onartua izan da ere 24. paragrafoari eransketa. Hurrengo zuzenketan 25. paragrafoaren aldaketa proposatzen zaigu. Aldeko botoak, kontrakoak, txuriak, onartua da. Orain, 26. paragrafoaren aldaketa proposatzen zaigu. Aldeko botoak, aurkakoak, txuriak, onartua izan da. Hurrengo zuzenketan, 29. paragrafoari eransketa proposatzen zaigu. Aldeko botoak, aurka, txuriak,
Onartzen da. Hurrengo zuzenketa 50. paragrafoaren aldaketa bozkatuko dugu. Aldeko botoak, aurka, txuriak, onartua izan da 50. paragrafoaren aldaketa. Hurrengo zuzenketan 51. paragrafoaren aldaketa proposatzen zaigu. Aldeko botoak, aurka, txuriak, onartzen da. 53. paragrafoaren aldaketa, Leire Estevez del Palacio azalduko digu, Deba eskualdetik dator, aurrera Leire. Egunon guztioi, dakigunez, eta sarri esan dugunez, baita kongresu honetan ere, atzoko egunez, gure egunerokotasuneko praktika sindikal eraldatzailea eta sistemaren analizi kritiko eguneratua ezin dira bata bestea gabe ulertu. Eskutik doaz eta biak behar ditugu. Horregaitik, gaurko interbentzio hau, egoera zaienak aurre egiten dituzten pertsonen ondoan egon nahi badugu, analizirako ezinbestekoak diren bi kontua aipatuz hasi nahiko nuke. Eta honakoak dira, kolonizazioa eta atzerritartasun legea. Nondik hitz egiten dudan aitortze aldera, agian garrantzitsua izan daiteke esatea ez dudala hitzartze hau ordezkaritza toki batetik egiten. Gehiago, hitzartze hau egiten dut gure buruaren interpelazioaren eserlekutik. Klase sindikatu gisa daukagun erantzukizunari dei eginez, izan ere inoiz ez da nahiko aldiz errepikatuko honako hau. Egoera administratibo irregularrean izendatutako pertsonak, etxeko langileak, ekonomia informalean dihardutenak, eta noski baita top mantan aritzen direnak ere langile klasea dira. Eta honek, ez dauka, etorkizuneko zorigaitzarekin, bizi esperientziarekin edota lurralde zehatz batean jaio izanarekin zerikusirik. Kolonizazioak gaur egun hartzen dituen forma berri eta ez hain berriekin baizik. Gaur, azaroak 25ean, askotariko indarkeriak salatzen ari garen egun honetan, historian desagertuta beharko lukeen zapalkuntza forma honek, hegoaldeko baliabide naturalen ustiaketaren bitartez, mendebaldetik elikatzen dugun zaintza kate globalen bitartez, eta finean, ipar-hegoaldeko harreman desoreka behin eta berriz erreproduzituz, azaleratzen du bere bortizkeria gaur egun. Soilik, kausetan erreparatuz, jarri ditzakegu begiradaren aurrean erantzukizunak. Eta horregaitik, esango nuke gaur begiratu beharko geniekela mendebaldeko herrialdeei. Bereziki, errealitate hau elikatzen duten tokiko administrazioei zein globalei. Izan ere, atzo ondo azaldu zen bezala, ibaiek, errekek ez dituzte pertsonak hiltzen, politika migratorioek bai. Eta baita, zergaitik ez erantzukizun globalari, gutako bakoitzak daukan erantzukizunari. Eta baita, noski, nola ez, guk danon artean osatzen dugun sindikatu honek daukan erantzukizunari. Estatu espainolak modu larrian urratzen ditu pertsona migratuen eskubideak, atzerritartasun legearen bitartez. Honek, halaber, mugikortasun askerako eskubideaz gain, izan ere mugikortasun askerako eskubidetik haratago doa, osasun edota hezkuntzarako eskubidea bezalako oinarrizko eskubideak urratzen ditu. Baliteke, hau izatea arrazakeriak instituzioetan hartzen duen formarik larriena, baina ez da bakarra. Papelik gabe egoteak, baldintza ezinhobeak bermatzen ditu prekarietatea eta esplotazio modurik larrienak eman daitezen. Eta era berean, haztegi bikaina da inolako segurtasun neurririk gabeko lan prekarioen edapenerako. Horregaitik, uste dut, kongresu honetan atzerritartasun legearen derogaziorako aldarrikapena,
Erroldarako zailtasun administratiboen gehiegikeriak, etxebizitza bat alokatzeko jatorri edota ezaugarri fisikoengatik jartzen diren zailtasunen salaketak gogoz egin behar ditugula. Baita gure egunerokotasunean ematen diren bestelako arrasakeria forma batzuen kontra ere. Mugimendu feministako kideei maiz entzun diegu guztion etxea izateko nahia, alegia, nahi dugu mugimendu feminista bat inor kanpoan utziko ez duena. Bere momentuan, garbi ikusi genuen, sindikatugintzak ere ezin zuela emakumeen esperientzia kanpoan utzi, eta konkretuki beraien aldarrikapenak gureak ere egin behar genituela. Era berean, unea da guztion sindikatu bat izateko bidean, pertsona migratu eta razializatuen ahotsak, aldarrikapenak eta baita LGTBIQ kolektiboen esperientzia eta interes konkretuak ere, gure egunerokotasuneko praktika sindikalean indarrez defenda ditzagun. Eta bukatzeko, ekarri nahiko nituzke Angela Davisen hitz batzuk eta ziur askok entzungo zenutela. Izan ere, jendartea arrazista batean bizigarenean, ez da nahikoa arrazista ez izatearekin. Aktiboki antiarrazista izan behar dugu, aktiboki feminista izan behar dugun bezala. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Leire. Bozketari ekingo diogu. Aldeko bozkak, aurka, txuriak, onartzen da. Hurrengo zuzenketan, 54. paragrafoaren aldaketa, Nafarroako eskualdetik datorren Oskar Rodríguez Caparrosek proposatzen digu. Aurrera, Oskar. Egunon, guztioi. No puedo hacer otra cosa antes de entrar a defender las enmiendas al texto de la ponencia en materia de pensiones que hacer un sencillo pero muy sentido homenaje al colectivo de pensionistas que desde hace varios años están peleando en las calles de Euskal Herria por unas pensiones públicas y de calidad. Desde aquí, nuestro apoyo, nuestra lucha es la nuestra. Hace años, un viejo militante de ELA dijo: la base principal del progreso de un pueblo está en la cosa social. ¿Qué razón tenía? Luchasteis por las libertades políticas y sindicales, por los derechos de nuestro pueblo. Y ahora, nuevamente, os toca luchar por unas pensiones dignas. Volvéis a darnos ejemplo de lucha y de reivindicación. Las pensiones se defienden. Gobierne quien gobierne, ¿verdad? Decíamos el lema que gritábamos en las manifestaciones de la huelga general del 30 de enero del 2020. Gure aldarrikapena pensión duinak eta kalitatezkoak eskatzen eta egiten jarraitzen dugu. Asumir que las pensiones solo se financian con cotizaciones es asumir recortes. Todos los gastos sociales se financian con impuestos. La educación, la sanidad, las carreteras, pero las pensiones por una decisión política no. Desberdintasunen aurkako borroka ezinbestekoa da. Borroka honetan pensioiak, mantentzea eta hobetzea oso fronte garrantzitsua da. Los poderes económicos y políticos están atacando esta herramienta tan importante para la lucha por una sociedad menos desigual. La manipulación informativa sobre el debate de fondo de las pensiones es terrible, derivando la atención hacia la necesidad de planes privados de pensiones y haciendo ver que ese es el camino de futuro. Una más de ese capitalismo salvaje que impera en estos momentos. Las mal llamadas reformas de pensiones pues deberían llamarse retrocesos
en los derechos de las pensiones han servido para reducir su cuantía, para alargar los años de cálculo de la pensión y endurecer el acceso a la misma. Veremos qué nos depara el año que viene, cuando se está hablando de incrementar a más de 25 años el número de años necesarios para tener en cuenta el cálculo de la pensión, tal y como se recoge en el documento 30 de los compromisos enviados por el Gobierno español a Bruselas. Nuestro sindicato salió a la calle el pasado 24 de octubre diciendo no a la reforma de pensiones, derogar la reforma laboral, no nos vendáis en Madrid, emplazando a los partidos de nuestro ámbito para que no avalen con sus votos, pues estos son necesarios en ambos casos para que el Gobierno de Sánchez pueda sacar adelante ambas cuestiones. Anteponer los intereses de la mayoría de la sociedad por delante de cualquier otra cuestión. Eso es lo que exigimos a los partidos políticos. El sábado 13 de noviembre, y esta vez convocados por el movimiento de pensionistas y apoyado por ELA y otras organizaciones sociales y sindicales, volvimos a exigir pensiones dignas y de calidad en la calle. Hemos convocado una nueva movilización el 1 de diciembre en el conjunto de Euskal Herria reivindicando lo mismo. Como observamos, la movilización es el único camino para mejorar y luchar por las pensiones. Y no es descartable que las movilizaciones se deban y se tengan que seguir incrementando sin descartar nada, analizando los acontecimientos del día a día. Y para terminar, y como todos los que están pasando por aquí, al final de sus intervenciones cada uno tiene su estilo, yo también voy a terminar a mi estilo, porque hay una frase que viene muy al hilo que dice: por sus hechos los conoceréis. Luego miráis el final de la frase. Pues eso, queremos conocer a los partidos de izquierda haciendo políticas de izquierda, porque lo demás cuento. Por ello, solicito a este Congreso apoyar las enmiendas que se han presentado en este apartado. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Oskar. Orain, bozketa egingo dugu. Aldeko bozkak. Kontra. Txuriak. Zuzenketa onartzen da. 57. paragrafoaren aldaketa, Bixen Arean Pelaezek defendatuko du, eskumaldea eskualdetik dator. Bixente, zurea hitza. Egun ondan hoi, emendakin honen helburua, aberastasunaren, banaketaren defentsa eta soldata duinen defentsa egitea da. Horretarako, bi puntu nagusi azpimarratuko ditugu. Alde batetik, estatuaren lanbide arteko gutxienezko soldata, batazbesteko soldaten ehuneko 60arekin parekatu dute. Horrek, Hego Euskal Herrian, 1.681 eurotako soldata suposatzen du. Eta horrek, izan beharko zen, eusko langilegoaren soldata minimoa. Eta hori hartu behar dugu oinarri bezala, hartu behar dugun erreferentzia. Erreferentzia horrek, estatukoa baino 300 euro baino gehiago suposatzen du. Gero, beste aldetik, daia amaitzeko, Europan onartutako gutxieneko soldataren erreferentzia Euskal Herrian berreraiki behar dugu, baina ez soilik, ez da kontutan hartu behar soilik soldataren banaketa, baizik eta ere kapital errentaren banaketa. Esaten dugun aberastasunaren banaketa hori erreala izan dadin. Hori, esandako Augustiarekin,
plazaratu egiten da erronka edo konpromesu ederra, ezta? Da hori, beste eragile batzuekin batera, Euskal Herrirako soldata erreferentzia propioa sortzea eta gure hitzarmenetan ezartzea. Mila esker. Eskerrik asko, Vicente. Bozketa egingo dugu. Aldeko bozkak. Aurkakoak. Txuriak. Zuzenketa onartua izan da. Hurrengo zuzenketa, 60. paragrafoari eransketa proposatzen da. Zuzenean bozkatuko dugu. Aldeko bozkak. Aurka. Txuriak. Onartzen da. 63. paragrafoaren aldaketa bozkatuko dugu orain. Aldeko bozkak. Aurkakoak. Txuriak. Onartua da 63. paragrafoaren aldaketa. Hurrengo zuzenketan 64. paragrafoaren aldaketa proposatzen zaigu. Aldeko bozkak. Aurka. Txuriak. Onartzen da. Orain, 70. paragrafoari paragrafo berria gehitzea bozkatuko dugu. Aldeko bozkak. Aurka. Txuriak. Onartzen da. Hurrengoa, 74. paragrafoari eransketa proposatzen da. Aldeko bozkak. Aurka. Txuriak. Onartua da. Hurrengo zuzenketa, 78. paragrafoaren aldaketa proposatzen da. Aldeko bozkak. Aurka. Txuriak. Onartua izan da. 81. paragrafoari eransketa bat egitea bozkatuko dugu orain. Aldeko bozkak. Aurka. Txuriak. Onartzen da. Hurrengo zuzenketan, 85. paragrafoari paragrafo berria gehitzea proposatzen zaigu. Aldeko bozkak. Aurka. Txuriak. Onartzen da. Hurrengo zuzenketan, 23. paragrafoari eransketa egitea bozkatuko dugu. Aldeko bozkak. Kontra. Zuriak. Onartzen da. Orain, 107. paragrafoari beste paragrafo bat gehitzea bozkatuko dugu. Aldeko bozkak. Kontra. Txuriak. Onartzen da. Uste dut atera dela beste zenbaki bat. Ni liburuxka berdean dagoen ordenarekin jarraituko dut, bai? Aber, bitartean pantailakoa konpontzen duten. Hurrengo bozka, hurrengo zuzenketa, 276. paragrafoaren aldaketa bozkatuko da. Aldeko bozkak. Aurka. Txuriak. Onartzen da. Orain, 103 eta 104 paragrafoen ordezkaketa proposatuko digu, eta horretarako Katia Enriquez Domínguez datorkigu zerbitzuak federaziotik. Katia. Egunon guztioi. Al pensar en la República Vasca, me viene a la cabeza la frase de las zapatistas que dice: queremos un mundo donde quepan muchos mundos. Así imagino la construcción de esta república, un lugar plural donde quepan muchos mundos, una república incluyente, heterogénea, diversa, rica, más allá del sentido económico, en el sentido de la belleza de la confrontación y de la lucha que busca la justicia, la armonía, el respeto y el bien común.
Nos permitimos soñar y trabajar por la construcción de un lugar donde podamos vivir la vida con alegría, un territorio feminista, antirracista, plural e incluyente, donde no exista ningún tipo de discriminación por razones de género, orientación sexual, origen, edad o cualquier tipo de diversidad. Un lugar donde lo diverso deje de ser una amenaza y sea considerado como una riqueza. Trabajamos por la construcción de la República Vasca, donde vivimos libres de cualquier tipo de violencia. Libres de violencia machista, económica, laboral, racista, estatal y colonialista. Este día, 25N, especialmente recordamos y honramos a las mujeres que han sido víctimas de violencia machista y a todas las que han perdido su vida por este tipo de agresiones. También trabajamos por construir un lugar donde la violencia racista sea eliminada. Un dato preocupante es que dentro de los delitos de odio registrados en Euskadi para el año 2020, el 49% de ataques eran racistas. En octubre de 2021, la cifra se ha elevado a casi el 56%. Esto quiere decir que en menos de un año ha habido un incremento de este tipo de agresiones del 7%. Situación que resulta alarmante y a la vez nos plantea un desafío en la construcción de un territorio en el cual todas las personas tengamos los mismos derechos y podamos ejercer nuestra ciudadanía de manera plena y en un ambiente de respeto e igualdad. Trabajamos por una república donde realmente esté la vida en el centro. Apostamos por una república vasca que sea soberana en todos los sentidos y donde todas las personas que habitamos también seamos soberanas de nosotras mismas y de nuestros cuerpos. Apostamos también por una república donde el camino sea hacia la transición ecológica, donde prime la sostenibilidad y el cuidado por la naturaleza por encima de los intereses del capital. Trabajamos día a día por la construcción de la República Vasca y lo hacemos con alegría, porque estamos convencidas de que umore gabeko iraultza, gorringo gabeko arraultza. Por todo ello, os pido el voto favorable al texto que transacciona las enmiendas 100 a la 103. Inor ez da ilegala, ez hemen eta ez inon. Mila esker eta gora Euskal Errepublika! Eskerrik asko, Katia. Bozketari ekingo diogu. Aldeko bozkak. Aurka. Txuriak. Onartzen da Katiaren proposamena. Hurrengo zuzenketan, 112. paragrafoari eransketa proposatzen da. Aldeko bozkak. Aurka. Txuriak. Onartzen da. Hurrengo zuzenketa, 131. paragrafoari paragrafo berri bat gehitzea proposatzen da. Aldeko bozkak. Aurka. Zuriak. Onartua izan da. Hurrengo zuzenketan, 135. paragrafoari eransketa bat egitea proposatzen zaigu. Aldeko bozkak. Aurka. Txuriak. Onartzen da. Orain, 157. paragrafoari aldaketa proposatzen zaigu. Aldeko bozkak. Aurka. Txuriak. Onartzen da. 158. paragrafoari eransketa bozkatuko dugu orain. Aldeko bozkak. Aurka. Txuriak. Onartzen da. Hurrengo zuzenketan, 150. paragrafoari aldaketa proposatzen zaigu. Aldeko bozkak. Aurka. Txuriak.
Onartzen da. 160. paragrafoari eransketa bozkatuko dugu orain. Aldeko bozkak, aurka, txuriak, onartzen da. Orain, 240 paragrafoari paragrafo berri bat gehitzea proposatzen zaigu. Aldeko bozkak, aurka, txuriak, onartzen da. Urrena, 153. paragrafoari paragrafo berria gehitzea proposatzen digu. Aldeko bozkak, kontra, txuriak, onartzen da. Urrengoa, 168 paragrafoari paragrafo berria gehitzea proposatzen dio Leire Heredia Bilbaok Ezkerraldea Kalogatik dator. Aurrera, Leire. Egunen guztioi. Kapitalismoaren logika asezinean, langileon osasuna ez du inolako lekurik. Ez da segurtasun neurrien beharrak ere. Sistema honek argi eta garbi eta inolako lotzarik gabe, lehenesten du ekoizpena prebentzioaren aurretik. Irabazi ekonomikoak gure energiaren, osasunaren eta bizi denboraren galeraren aurretik. Kongresuaren leloak zera dio, benetan garrantzitsuak diren gauzak. Baldago osasuna baino zerbait garrantzitsuagorik, osasuna dirua eta maitasuna, horrela esaten da ez, baina osasunik gabe, beste guztian kamotz. Lana segurago egiteko araudia eta balioabide teknikoak egon arren, ez da prebentzioan inbertitzen. Kapitalari ez zaio interesatzen bere emaitza kontuetan kuantifikatu eta batu ezingo duen zerbaitentan inbertitzea. Arazoa da horrek eragin zuzena eta oso negatiboa duela langileon osasunean. Arriskuen prebentziorako legea duela 26 urte jaio zen, baina oraindik ez dago benetako prebentzio kulturarik. Gobernuak, politikariak eta erakundeak jarraitu beharreko eredu izan beharrean, lehenengoak dira araudi hori urratzen. Hutsune hori aprobetxatuz, lantokietan prekarietatea esartzen da. Lan istripu eta gaixotasun guztien jatorria dena. Prebentzioan ere baldintza duenak exigitzeko beldurra garatzen da. Enplegu bat galtzeko beldurragatik lanera joatea behartzen gara gaixorik egon arren. Edo gauzak ondo egiten ez direlako arrisku pertsonalak hartzera behartuta ikusten dugu geure burua pandemian ikusi dugun bezalase. Ondorioz, lan ez behar tasa onartezinak eta lotsagarriak ditugu. Jendea lanean eta lanaren ondorioz sufritu, gaixotu eta hil egiten da. Gure osasuna privatizatu egiten da. Gure osasunarekin negozio egiten da. Gure osasunaren kontura batzuk aberastu egiten dira. Eta ez da ezer gertatzen. Inor ez doa kartzelara. Ez da horren guztiaren irakurketa politiko publikorik egiten. Eta ez da ezer aldatzen. 57 pertsona lan istripuan zendu indira, lan gaixotasunean askoz jende gehiago eta ez da ezer aldatzen. Elak bidegabekeria honen aurka borrokatuko duen eta balantza orekatuko duen tresna izan behar du. Enpresei segurtasun faltekiko tolerantzia zero izango duenaren mezu argia bidali behar diegu. Bide hori hartzen duenak gogotik ordainduko duenaren mezua. Esparru politikoan lan baldintza duinak bermatzeko baliabide gehiagoren aldeko apustuan presionatzen jarraituko dugu. Eta benetako prebentzio kultura bat exigitzen duen gizarte erreferentean bihurtzeko estrategian jarraituko dugu. Hurrengo edo datozen 4 urteotan, lan osasun arloa eta sortu berri dugun Bidelagun Fundazioan edo fundazioa helburu hauen alde borrokatuko da. Erakunde arduradun ordezkari eta militante guztien laguntzarekin. Lanetik osorik itzuli nahi dugu. Gure gorputzeko atzamar eta atal guztiekin. Gehiegizko pisu eta ritmoegatik bizkarreko min edo mugitzeko limitazioarik gabe.
Alergiarik, kantzerrik edo produktu arriskutsuen ondorioz arnasketa arazorik gabe, lan edo sexu jasarpenengatik, antsietate edo depresiorik gabe. Osasuna benetan garrantzitsua den gauza horietariko bat delako. Mila esker. Eskerrik asko Leire. Bozkaketa egingo dugu. Aldeko botoak. Aurka. Txuriak. Onartua izan da proposamena. Hurrengoa, 169 garren paragrafoari aldaketa. Bozkaketa egingo dugu. Aldeko botoak. Aurka. Txuriak. Onartzen da. Orain, Gizalan Federaziotik Silvia Guillen Álvarez de Blate hartuko du hitza 172 garren paragrafoaren aldaketa azaltzeko. Aurrera, Silvia. Kaixo, egunon guztioi. Emendakin honen helburua bakarra da. Argi uztea, digitalizazioa, langileriaren kontrako tresna bihurtzearen arriskuaz gain, zuzenki naturaren kontra dijoala, eta aldaketa klimatikoa areagotzen duela. Digitalizazioak sortzen duen kutsadurak bi ardatz nagusi ditu. Alde batetik, tresna digitalen erabilerak beste tresnenak baino kontsumo energetiko askoz handiagoa daukala. Gaur egun, email batek 50 gramo karbono sor ditzakeela balioztatzen da, eta egunero 2630 milioi email bidaltzen dira. Honetaz gain, email bat edo edozein fitxategi odeian gordetzeak zerbitzari bat piztuta egotea dakar. Honek milaka eta milaka makro zerbitzari piztuta egotea esan nahi du. Beste datu esangurantzu bat, gaur egun streaming bidez kontsumitzen ditugun bideoak ikusteak, abiazio zibilak bezain beste kutsatzen duela balioztatzen da. Bestetik, digitalizaziorako beharrezkoak diren tresnak garatzeak kutsadura handia dakar. Garatze prozesuek gain, lehengaiak lortutako herrietatik garapen instalazioetara garraiotzearena, eta aldi berean, instalazio horietatik beste batzuetara, edo erabiliko diren herrietara garraiotzearenak. Kontutan izan mikrochip garatze instalazio garrantzitsuenak Hego Korean eta Taiwanen daudela, edo asko jota Estatu Batuetan edo Txinan. Kapitalaren argudioa, kutsadura hori energia berriztagarriak erabiliz ezeztatuko litzatekeela da, baina zientzilari baikorrenek diotenez, Antonio Turielek esate baterako, ahalik eta energia berriztagarri gehiena sortuko balitz, gaur egun kontsumitzen dugun energiaren laukoitza izatera iritsi liteke. Baina kontuten izan behar dugu gaur egun energia berriztagarriek elektrizitatea besterik ez dutela sortzen, eta elektrizitatea kontsumitzen dugun energiaren 20% besterik ez dela. Hau da, inposatzen ari diguten digitalizazio hazkuntza urte batzuetan ez da jasangarria izango. Eta kontutan izateko beste puntu garrantzitsu bat. Munduko herri gehienek gure digitalizazio mailatik oso urrun daudela, eta hazkuntza honetan, eta beste giza hazkuntzetan ere, beraien txanda dela. Honetarako, gaur egun munduan kontsumitzen dugun argindarraren 15% gutxi gora bera berriztagarria dela diotenez, mikrochip eta tresna teknologikoen garapena izugarri handitu beharko litzateke. Honek dakarren kutsadurarekin eta honetarako behar diren baliabide naturalak mugatuak izan da. Zientzilari ezkorrenek uste dute ordea, ahalik eta munduko energia berriztagarri gehienak erabilita ere, gaur egun kontsumitzen den energiaren 20% edo 40% izatera iritsiko litzatekela. Honetaz gain, azken asteetako mikrochipei eta lehengai buruzko herriek ez dute ezertarako laguntzen. Mikrochipen gabezia, erregaien prezio igoera, gasaren gabezia. Hau guztia dela eta ezin dugu digitalizazio berde baterantz joan behar dugulaen argudioarekin inolaz ere bat egin. Digitalizazio eta berde kontzeptuak kontraesankorrak direlako. Desazkuntzea da aldaketa klimatikoaren arazoa konpontzeko bide bakarra. Mundu mugatu honetan egonda, desazkuntze energetikoa eta baita mota askotako kontsumoa. Hori bai, lehen esan bezala, desazkuntze honek justiziazkoa izan behar du. Hau da, 3. munduko herriei ezin zaie desazkuntze bat eskatu, behin gozazteko garaia izan behar dutelako. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Silvia. Bozkaketa egingo dugu. Aldeko bozkak. Aurkakoak. Txuriak. Onartua izan da. Urrena,
176. paragrafoaren aldaketa proposatzen digu. Bozkatuko dugu, aldeko bozkak, kontrakoak, txuriak, onartzen da. Orain, 178. paragrafoaren eransketa proposatzen zaigu. Aldeko botoak, aurkakoak, txuriak, onartzen da. Hurrengo zuzenketan, 177. paragrafoari, paragrafo berria, eranstea proposatzen zaigu. Aldeko bozkak, aurkakoak, txuriak, onartzen da. Orain, 177. paragrafoari ere aldaketa bat egitea proposatzen zaigu. Aldeko bozkak, kontrakoak, zuriak, onartzen da. Hurrengo zuzenketan, 178. paragrafoaren aldaketa proposatzen zaigu. Aldeko bozkak, aurkakoak, txuriak, onartzen da. Orain, 189. paragrafoari aldaketa proposatzen dio Jon Joseba Agirre Martinezek, Jon Joseba Gasteiz eskualdetik dator. Aurrera. Egunon guztioi. Ekarpen hau eta emendakinak Fede Badiolak, Mikel Urabaienek, Yolanda Biaderok, Imanol San Pedrok eta Neronek prestatu ditugu. Elakide gara guztiak gaur hemen, baina batzuk euskal hiztunak eta beste batzuk ez. Alde ederra dago. Bilbon bertan, gazteleraz non nahi eta noiz nahi egin daiteke. Euskaraz ez. Euskaraz lan egiteko eskubideak gehiago dauka fikziotik, errealitatetik baino. Hizkuntza eskubide arrakala sakona pairatzen dugu. Espainiak eta Frantziak inposatu dizkiguten politiken ondorioz. Horrela, gure etxean euskaldunak bigarren mailako herritarra gara. Gainera, Jaurlaritzak gaztelera sustatzen du euskara baino askoz gehiago. Propagandak propaganda. EAeko hezkuntza sistemak gero eta gutxiago euskalduntzen du. Nafarroaz eta iparraldea zer esan, ez da? EAeko lanbide heziketan euskarazko eskaintza lotxagarria da, 125 ingurukoa. Nafarroan eta iparraldean 0tik gertukoa. EAeko hedabide publikoetan, ETB2 eta Radio Euskadiren aldeko apustua egindu Jaurlaritzak euskarazkoak bazter utzita. Nafarroa eta iparraldean ez dago euskarazko hedabide publikorik. Hedabide espainiarrentzat eta frantsesentzat euskaldunak ez gara nor. Siempre fue la lengua compañera del imperio. 500 urte dauzka lelo horrek. Eta sasoi betean heldu da gaurdainoa. Atzoko berria da epaile espainiarrek Kataluniako inmersio sistema debekatu dutela. Espainiak eta Frantziak estaturik gabeko herrion hizkuntzak ordezkatzeko prozesua burutzea aspaldi erabaki zuten. Eraso betean ari zaizkigu alderdi, gobernu, sindikatu eta epaileak. Estatu uniformizatuak nahi dituzte. Gizarte castellano hutsa bidasoatik ona eta gizarte frantses hutsa bidasoatik ara. Elite neoliberalei langileon esplotazioa errazteko hain zuzen. No hay que politizar el euskera, esaten digute, eta arrazoi dute, ze ez dago politizatu beharrik berez arazo politikoa dena. Gaztelera eta frantsesa inposatuz, euskara eta euskararen herria desagerraraztea politika da. Politika arrazista eta supremazista. Herri gisa bizirauteko herri bezala jokatu behar dugu. Eta horretan ere, elaren ekarpena erabakigarria da. Elaren ardura badelako langile euskaldunak babestea eta ahalduntzea. Herri gisa irauteko eta kapitalismo predatzaile uniformizatzaileari aurre egiteko
tresna eraginkorra izan behar dugu. Euskaradun eta erdaradun, erakide guztion konpromisoa behar dugu. Erdaraz bizi zareten euskaradunak gure ondoan behar zaituztegu. Eta oraindik euskaraz ez dakizuen ontzat, doan eta lanordutan ikasteko aukera ematea exigitu behar zaie erakundeei eta patronalari. Soilik denon bultzadaz, atera halko dugu aurrera Euskal Sindikatua eta Euskararen Herria. Gora Euskal Herria askea eta gora ela Euskalduna! Eskerrik asko, Jon Joseba. Bozkaketa egingo dugu. Aldeko botoak, aurkakoak, txuriak, onartzen da 189 paragrafoaren zuzenketa. Hurrengo zuzenketan 183. Paragrafoaren aldaketa bozkatuko dugu. Aldeko bozkak, kontrakoak, txuriak, onartzen da. 210. Paragrafoari paragrafo berria gehitzea proposatzen zaigu. Aldeko botoak, aurkakoak, txuriak, onartzen da. Orain, 214. Paragrafoari paragrafo berria gehitzea bozkatuko dugu. Aldeko bozkak, aurkakoak, txuriak, onartzen da. Azkenik, 251. Paragrafoari paragrafo berria gehitzea proposatzen zaigu. Aldeko bozkak, aurkakoak, txuriak, onartzen da. Honekin, bukatu dugu zuzenketen bozkaketa, eskerrak ematen dizkizuegu, azkartasuna eta pazientziagatik. Eta honen bestean, ponentzia bere osotasunean bozkatzeko unea iritsi da, beraz ez gorde papertxoak. Oraingoak ere eskua altxata bozkatuko dugu. Ponentziari aldeko bozkak, kontrakorik, eta txuriak. Zango nuke, oraingoan ere, gehiengo absolutos onartzen dela, beraz, badugu datozen 4 urteotarako lanildo izango dan ponentzia. Zorionak. Kongresuari aurkezteko ebazpen bat ere badaukagu. Gaurkotasunak eraman gaitu ondorengo testua egitera. Ezinbestean hausnarketa egin behar dugulako inposatu nahi dizkiguten erreformen gainean. Horretarako ezkerraldeak adagoako eskualde arduradun Luis Fernandezi emango diogu hitza. Kaixo, egunon. Elak azken hilabete hontan mobilizazio prozesu bat bultzatu du, lan erreforma eta pentsioen erreforma baldintzatu nahian. Testuinguru hontan, Euskal Herriko alderdi politikoak eta ezkerreko indar guztiak ezinbestekoak dira erreformak aurrera ateatzeko. Horregatik, Kongresu honek exigitzen die EAJ-ari, EH Bilduri eta Unidas Podemosi ahalmen hori balia dezatela indargabetzeko lehengo hamarkadan ezarri ziren lan eta pentsio erreformak. En ese sentido, debemos denunciar que esta misma semana, este mismo lunes, Partido Nacionalista Vasco y Euskal Herria Bildu han dado la espalda a los intereses de la mayoría social de nuestro país, al facilitar la aprobación en la Comisión del Congreso de los Diputados
de la reforma de pensiones, que debe ser ahora votada en pleno el próximo día 2 de diciembre. Lo aprobado en dicha comisión no revierte los recortes aprobados en la década anterior y da paso a la reforma de pensiones acordada entre el Gobierno de Sánchez, la patronal, comisiones obreras y UGT, e incorpora el mecanismo de equidad intergeneracional acordado por estos sindicatos y el ministro Escrivá. Se trata de la primera fase de una reforma cuya segunda parte tiene fecha, junio de 2022, y también presenta ya desde ahora medidas de recorte. Es la moneda de cambio para percibir los siguientes tramos de los fondos europeos. Este Congreso constata que el Gobierno ha renunciado a derogar las reformas laborales de 2010, 2011 y 2012 y que no ha planteado cambio alguno en cuestiones tan importantes como haber facilitado y abaratado el despido. Son muchos los casos en los que hemos visto las graves consecuencias que han tenido las reformas laborales en materias de despidos y en los que solo mediante la movilización sindical se ha logrado modificar la hoja de ruta de los ataques empresariales. En muchos casos, con empresas que han acumulado beneficios millonarios previamente, tal y como permiten estas reformas todavía no derogadas. Mención especial hemos hecho en este Congreso y queremos seguir haciendo al derecho a negociar los convenios colectivos en Euskal Herria, derecho vulnerado actualmente por una reforma avalada en 2011 por el Partido Nacionalista Vasco y que permite que a nivel estatal se niegue el derecho a negociar convenios en nuestro ámbito territorial. Se debe garantizar el derecho a negociar y mejorar las condiciones de trabajo en Euskal Herria. Se trata de una cuestión democrática, pero también es una cuestión de dignidad laboral. Por todo ello, el 15º Congreso de ELA exige a los partidos políticos que, primero, rechacen el día 2 de diciembre el proyecto de ley de pensiones. Segundo, que deroguen las reformas laborales de 2011 y 2013. Tercero, que garanticen que las pensiones suban en el 2022 el IPC interanual de noviembre de 2021. Cuarto, que establezcan una pensión mínima de 1.080 euros. Quinto, que deroguen las reformas laborales de 2010, 2011 y 2012. Y sexto, que voten en contra de la convalidación del futuro decreto ley en materia laboral si no se garantiza, por un lado, el derecho a decidir en Euskal Herria nuestras condiciones de trabajo y, por otro, que se dé marcha atrás a las medidas para facilitar y abaratar el despido. Como ha dicho Óscar, el 1 de diciembre tenemos convocada, junto a otras organizaciones sindicales, una jornada de movilizaciones, apoyada por decenas y decenas de organizaciones sociales. Llamamos a la militancia de este Congreso y a la ciudadanía en general a participar activamente en la misma y señalamos solemnemente nuestro compromiso para avanzar en este camino, sin descartar movilizaciones masivas como la huelga general. Luchar no es una opción, es el camino por el que este sindicato viene transitando desde hace mucho tiempo y lo vamos a seguir haciendo. ¡Gora Euskal Herriko Langilleria! ¡Gora Greba Orokorra! ¡Gora ELA! Eskerrik asko, Luis Fernandezin. Ebaspen hau ere bozkatu behar du Kongresu honek. Beraz, berriz txartelak prest eta aldeko bozkak. Kontrakorik? Eta txuririk? Bueno, baiezko bozkak berriz ere nabarmenak izan dira, beraz, onartutzat ematen dugu ebaspena. Jarraian, Kongresu honetako ohiko gonbidatu den LAB sindikatuko idazkari nagusi Garbine Aranbururi emango diogu ongi etorria eta hitza. Zailtasunak zailtasun, elkar ulertzeko ahaleginak badute bere balioa.
Badakigu, euskal sindikalismoa indartzeko beharrezkoa dugula gure elkarlana. Garbine, nahi duzunean. Egun on denoi, eta lehenik eta behin mila esker, gonbidapenagatik eta zorionak zuen kongresuagatik. Garai berezi batean, burutzen ari zareten kongresua da, honako hau, langileen lan eta bizi baldintzetan eragin handia izango duten erabakiak hartuko dira datozen aste eta urteetan, eta testuinguru horretan, euskal sindikalismo independentistak erronka handiak izango ditu, ez? Eta hori da, tokatuko zaizuena kudeatzea eta tokatuko zaiguna guri ere. Lab eta ELA sindikatu desberdina gara, estrategia desberdinak dauzkagu, baina era berean ere aman komunean asko daukagula iruditzen zaigu, ez? Aman komunean daukagu kapitala eta bizitzaren arteko talka ezaugarritzen degula termino beretsuetan. Eraldaketa sozialaren aldeko apustua egiten dugula. Era berean kontrabotere sindikalgintzaren aldeko apustu argi bat egiten dugu. Langileon indarra dugun greba eta mobilizazio gaitasunean dagoela defendatzen dugu. Grebak lantokietan, grebak sektoretan, eta baita konfluentzia momentuak bilatu eta greba orokorrak ere bai. Eta orain, ELAK ere Euskal Estatu bat aldarrikatzen du. Eta guk oso argi izan dugu eta oso argi esaten dugu. Ez dago bizitza duinik, ez dago euskal sozialismorik, ez dago feminismorik estatu egiturak izan gabe. Euskal Errepublika sozialista, feminista eta euskalduna da gure apustua. Asko dago jokoan, asko dago borrokatzeko eta asko dago irabazteko. Langileo lan eta bizi baldintzak hobetu nahi ditugu. Euskal Errepublika dugu hortzimugan esan bezala. Eta bidea eraldaketa sozialerako burujabetza prozesua. Labentzat, zentralidade betea daukan borroka izan da eta izango da aurrerantzean ere. Eta estatu egiturak aldarrikatu bai, baina estatu egiturak aldarrikatu ez ezik, estatua eraiki egin behar da. Eraiki egunez egun. Burujabetzaren aldeko konpromisoa praktikara eraman behar da. Bide soberanista elikatu egin behar da. Independentismoaren oinarria zabaldu eta estatuen aurrean indar korrelazioak hobetu egin behar ditugu. Eta hori ezin da egin aktibazio sozialik gabe. Laben apustua eta horrela esaten ari gara maiatzaren lehenetik, eraldaketarako bide soberanista elikatuko duen mobilizazio ziklo berri bat martxan jartzea da. Eragin egin nahi dugu. Eragin Euskal Herriko langileen lan eta bizi baldintzak hemen erabakitzeko. Eragin lan eta pentsio erreformak indargabetzeko. Eragin murrizketa berriei ateak ixteko. Eragin zerbitzu publikoak sendotzeko. Eragin zaintza sistema publiko komunitario bat erdiesteko. Eragin ere zuriketa berdeari aurre egiteko. Eta mobilizazio ziklo berri horrek begi bat Madriden egosten den horretan jarrita edukitzea eskatzen du, baina gure ustez bihankak Euskal Herrian ongi sustraituak izatea ere eskatzen du. Euskal Herrian sustraitutako aktibazio garai berri bat beharrezkoa da. Gu autonomoa gara, konfrontazio demokratikoaren bidetik burujabetzan aurrera egiteko. Autonomoak eragile politikoak interpelatzeko, autonomoak politika publikoak kritikatzeko. Baina era berean ere, autonomoak izan behar dugu alderdi politikoen logika horretatik kanpo eta alderdi politikoen logikaren menpe egon gabe
burujabetza maila handiagoa eskuratzeko gure ekarpena eta borroka egiteko. Eta gu sindikatuak izanik nundik egingo dugu borroka hori? Nola elikatuko dugu bide hori? Gure ustetan, lan harremanetarako eta babes sozialerako eta euskal esparru sozioekonomiko propio bat eraikitzeko proposamen zehatzak eta borroka eginez. Guk oso argi daukagu sindikatuan, bidea urratzen jarraituko dugu. Gustatuko litzaiguke elkarrekin izatea. Guk bide hau zuekin, elarekin, elako lagunokin egin nahi dugu. Zuekin eta figa bezalako edo intersindikala bezalako estaturik gabeko beste nazio batzuetako sindikatu soberanista guztiekin. Jarraituko dugu bide hori elikatzen esan bezala. Euskal langileok asko dugu jokoan, asko dugu borrokatzeko, asko dugu irabazteko, eta abenduaren batean kalean elkar ikusiko dugu. Gora langileon borroka! Gora borroka feminista! Gora Euskal Errepublika Sozialista, Feminista eta Euskalduna! Bai, eskerrik asko Garbine. Atzo esan moduan, gurekin ere kongresuan daude aspaldiko bidelagun batzuk, Galiziako zigako hainbat kide. Bienvenidos, compañeros. Hauekin ere elkarlan oparoa dugu martxan eta plazerra da gaur gurekin izatea. Bere buruaren jabe izan nahi duen herri bateko langileen eskubideen alde borrokatzeak batzen gaitu. Zuekin zigako idazkari nagusia, Paulo Carril. Paulo, nahi duzunea zurea da hitza. Egunon lagunok. Jaso ezazue zigatik agur solidario eta anaitazu eskoa. Kongresu onatera gatoz gure erakunden arteko ainatasuna, berritzeko gogo biziarekin. Baita gure herriatako askapen nazional eta sozialeko prozesuak langile gisa indartzeko ere. Corren tiempos duros, corren tiempos de lucha, de fuerte compromiso y militancia para el sindicalismo de combate y contrapoder que nos representamos, debiéndonos reforzar y rearmar organizativamente, pero también ideológicamente, para mejorar nuestra capacidad de confrontar ante el poder económico, ante el poder político, para abrir camino en la dirección de una salida justa de la crisis. Y estamos en una fase nueva del capital, de una nueva ofensiva del capital contra el trabajo, donde el capitalismo, aunque está en crisis, formula nuevas formas de existir para obtener más beneficios, abriendo nuevos mercados y accediendo a más recursos, pero para ello intensificando la explotación de clase y la explotación de los pueblos. En nuestro país, a las características propias de nuestra crisis, se suman las derivadas de la pandemia y también de ese llamado proceso de transición que desde luego no es nada ni tiene a ver con un proceso de transición justa, sino más bien al contrario. Es un proceso de demolición social e industrial y donde el proceso de descarbonización y de la economía y de la digitalización de los procesos productivos está siendo aprovechado por las grandes empresas para hacerse un gran lavado verde, mientras los gobiernos regulan, mientras los gobiernos financian a su favor, ahondándose en una desigual repartición del trabajo, aumentando la migración y el desempleo. Pero en esta ofensiva del capital tiene lugar en una intensa españolización que tanto defienden los franquistas como los progresistas,
que tanto viene por la derecha como viene por la izquierda. Porque para ellos España es una, y así nos tienen, y así nos quieren tener. En nuestro reciente congreso resolvimos que ante esta realidad tenemos que centrar nuestra actuación en la formulación de propuestas alternativas atrevidas y audaces, combinadas con la movilización, porque es a través de la capacidad de crear organización y movilización como conquistamos nuestros derechos, como tiramos los muros y rompemos las cadenas. Y lo hacemos sin complejos, demostrando nuestra voluntad de diseñar nuestra alternativa contra este diseño que nos están haciendo. Y aunque sea en un contexto de gran confusión, de permanente propaganda, de grandes y rimbombantes anuncios que entonen gobiernos de izquierda o que exageren cuando lo leen la derecha y la ultraderecha, por mucho que la patronal se levante de la mesa, por mucho que lo santifiquen en el diálogo social, basta ya de carnavaladas, basta ya de pantomimas. Nunca antes el diálogo social se mostró tan claro como enterrador de derechos, como fiel servidor de lo que la Unión Europea dicta, de lo que es la Unión Europea, que antes como ahora es poco social, es servidora del capital financiero y siempre negadora de los derechos sociales y de los derechos de los pueblos. Y en esta realidad lamentable es comprobar ya no el sindicalismo español, sino como la llamada izquierda española hace una apuesta por el diálogo social en una demostración de una gran deriva, pero también de una gran renuncia por un modelo alternativo y por aceptar el neoliberalismo como la solución. Y con ello nos quieren hacer creer que de ahí vendrá la derogación de la reforma laboral. Y de ahí nos quieren demostrar, y estamos viendo cómo no se está favoreciendo ni la derogación de las reformas laborales del 2010, 11 y 12, como tampoco se están favoreciendo la creación de nuevos derechos que fortalezcan a la clase trabajadora en un momento de crisis, de sobreexplotación y de intensificación de la precariedad. Se recordaba hoy aquí, estos días, lo estamos viendo con motivo de la reforma de las pensiones. Y a más política de concertación social y de diálogo social, a más defender que el capital y el trabajo tenemos intereses comunes, el capital acumula más riqueza, se empeoran nuestras condiciones de vida, se niegan los marcos propios de decisión para decidir nuestras relaciones laborales. Y nosotros tenemos claros que el sindicalismo soberanista, pero por extensión el soberanismo político, tenemos la oportunidad de acabar con esta forma de hacer las cosas, porque está mucho en juego. No se puede aceptar el diálogo social, no se puede aceptar porque es injusto, porque es español, porque es centralista y porque es estatalizador. No se puede legitimar esta forma de hacer las cosas. Primero el diálogo social y después amén en el Congreso de los Diputados. Y si el Gobierno lo puede hacer, es porque hay quien le deja, porque hay quien le apoya. Desde el sindicalismo que practicamos, demostramos todos los días en las calles y en los centros de trabajo cómo es posible hacer cambios, transformar la realidad y cambiar las políticas, si seguimos apostando de forma decidida por la lucha y la movilización, porque esta es la vía de la conquista de los derechos. Y si nosotros lo hacemos así,
día a día en el sindicalismo, trabajadores y trabajadoras, en la más absoluta adversidad, ¿por qué no lo pueden hacer quienes solo tienen que votar en el Congreso de los Diputados en coherencia con las mayorías sociales de sus países? Y si no saben, nosotros les decimos cómo tienen que votar. Compañeros y compañeras, ánimo y decisión, porque como decía nuestro prócer Daniel Castelao, la lucha noble y leal de las ideas es lo que asegura el progreso. Gora Euskal Herria eskatuta, ¡viva Galiza Seibe socialista! Dudabarik, eskerrik asko, Paulo, transmititu duzun indarragaitik. Baina, bagoiaz, poliki-poliki aurrera, orain gai zerrendako hurrengo atalari helduko diogu. Duela hilabete batzuk, hasi zen nazio batzordea, datozen 4 urteotarako batzorde eragilearen partaide eta zereginak aztertzen. Saiakera horren ondorioz, nazio batzordeak proposatzen duen batzorde eragilearen hautagaitza aurkeztuko digu organo horretako kide Edurne Iriondok. Egunon, elako militante eta gonbidatuok jaso ezazue bezarkada handi bat nazio batzordearen izenean. Bi egun hauetan, Euskaldunan bilduta, kongreso artean egindako lana aztertu eta datozen 4 urtetako ditugun erronkak adostu ditugu. Azken urte terdian, gure biziak, pandemiak erabat aldatu digu. Egoera zailak kudeatzea tokatu zaigu, eta sindikatuak egoerari erantzuteko garaintasuna izan dugu. Hori bai, guztiok egindako ahalegin handiarekin. Zorionak benetan. Agerian gelditu da gure autonomia politiko eta ekonomikoaren balioa jendearen benetako arazoei aurre egiteko. Egoera gogorrak izan dira, eta irakaspen potenteak utzi dizkigu. Oinarrizkoa zer den, zainduak izatearen beharra, zerbitzu publikoak indartzearen lehentasuna, hala ere, gaur egun ikusten ari gara lehentasunak ez direla hoiek. Europar funtsak pertsonak erreskatatu ordez, beste behin dirutza kapitalaren esku jarriko dute murrizketa gehiagoren truke. Eta hori, pandemia aurreko arazoak hor jarraitzen dutela. Urtetako murrizketen ondorioz, pobrezia eta prekaritatea handitu direla. Baina guk bai, ikasi ditugu benetan garrantzitsuak diren gauzak, baita ondorioak atera ere. Eta gure ekintza sindikala, langile jendearen bizi baldintzak hobetzera egokitu behar dugu. Kongresuan, behin eta berriro, azpimarratu dugu lan zentroetan eta sektoreetan
antolatzeko beharra, langileak indartuz, gure indar korrelazioa handituz. Ela, tresna baliogarria izan dadin, prekaritatearen aurkako borroka erdigunean jarriz, eta sindikatu feminista eratzeko aldaketak abian jarriz. Emakumeok, bereziki jasaten ditugun eskubide urraketei aurre egiteko sindikatuko esparru guztiak bat eginda. Elak, kontrabotere izaerari eusten dio. Militantzian oinarritzen den proiektua da gurea. Eta urte hauetako bidea jarraituz, bizitza erdigunean jartzen duen gizarte eredu baten alde proposamenak landu eta militantzia esparru sozialean antolatzen pausoak ematen jarraitu nahi dugu. Erronka handiak onartu ditugu, eta honi erantzuteko, Ela bezalako sindikatu batek zuzendaritza sendo bat behar dugu. Kontrabotere izaera eusteko zuzendaritza eta antolaketa kohesionatua. Eta barne kohesioa bada gure kulturaren parte. Beraz, ponentzia onartu dugu eta orain, kongresu honek erabakitakoa sustatuko duen ekipoa hautatzea dagokigu. Lehenik eta behin, taldearen indarra azpimarratu nahi dugu. Hau, sindikatuaren esparro guztietan da garrantzitsua. Bakoitzak bere konpromisotik sindikatuaren izaera defendatzeko pres gaude eta horretaz harro sentitzen gara. Nazio batzordeak kongresu honetara aurkezten dugun proposamenak garrantzia ematen diogu izaera eta profil ezberdineko pertsonaz osatuta, baina talde bezala ondo funtzionatzeari. Eta kasu honetan, uste dugu, proposatzen den batzorde eragilea badela taldea. Talde honek, idazkari nagusiaren gidaritzapean, ibilbide eta ezaugarri ezberdinak dituzten pertsonak biltzen ditu. Adin ezberdinak, eskarmentu ezberdinak, izaera ezberdinak, baina batez ere garrantzitsua da guztien artean talde bezala onartzen direla. Ondo ezagutzen dutela elkar, bakoitzaren indargune eta puntu aulak. Eta uste dugu gai izango direla bakoitzak egingo duen ekarpenetik haratago talde lana lehenesteko. Proposatzen dugun zuzendaritza honetan badago berrikuntza bat. Lehen aldiz, Elaren historian emakume eta gizonen arteko parekidetasuna dago. Benetako parekidetasuna, zenbakitik haratago baita ere ardura ezberdinen banaketan. Eta hau, ez da kasualitatea. Sindikatua, azken urteetan, genero ekitatearen ikuspegitik egiten ari den prozesuaren isla da. Ez da bakarrik zuzendaritzan ematen. Emakumeok, Elan egitura guztietan gaude presentzia nabarmen batekin. Baina ezinbestekoa da, batzorde eragilean ere parekidetasuna heltzea. Urrats garrantzitsua da. Bestetik, belaunaldi berri bat sartzen da batzorde eragilean. 3 emakume gazte. Gazteak, baina ibilbide esanguratsu bat izan dutenak sindikatuan. Elan, beti eman diogu garrantzia, batzorde eragileko aldaketak denboraz planifikatzeari. Talde batean oso garrantzitsua da eskarmentua eta aire berria orekatzea. Kasu honetan ere horrela egin dugu. Eta ez daukagu zalantzarik balio handiko 3 emakume proposatzen ditugula. Prozesu baten baitan ekarpen garrantzitsua egingo dutenak batzorde eragilean eta sindikatuan. Eta ezin aipatu gabe utzi, batzorde eragilea utziko duten 3 kideak. Maialen Aranburu, Eustakio Uranga eta Laura González de Etxabarri. 3 konpromisutik eta eskuzabaltasunez zuen onena eman diozue sindikatuari. Eta bihotzez, eskerrak ematen dizkizuegu.
Beraz, egun hauetan azpimarratu ditugun hurrengo 4 urtetarako estrategikoak diren hainbat gai hobeto jorratzeko berrantolaketa bat proposatzen dugu batzorde eragilean. Alde batetik, Amaia Muñoak, idazkari nagusi albokoak, diruzaitzaren ardura utziko du, batzorde eragilearen plangintzen definizio eta jarraipena hobeto egiteko. Planifikazioaren gaia erdigunean kokatu behar dugu. Gure esku dagoen hori ondo egitea nahi dugu. Amaiak utziko duen diruzaintza ardura, Alasne Mantxolak hartuko du. Genero ekitaterako plan estrategikoa, kudeaketa sistema eta sindikalizazioaren ardurak, Ane Zelaiak hartuko ditu. Antolakuntza ikuspegi batetik, hurrengo 4 urtetan, funtsezkoak diren arloak 3 ere. Azkenik, ekintza soziala Leire Gallegok hartzea proposatzen dugu. Genero berdintasun politikak eta immigrazioarekin batera. Esandako guztiaren baitan eta nazio batzorde osoaren izenean, kongresista guztioi aldeko botoa eskatzen dizuegu batzorde eragileko hautagaientzat. Kongresuan erabakitakoa sinestu eta ilusioz defendatzeko konpromesua hartzen duen zuzendaritza delako. Mila esker. Eskerrik asko Edurne. Eta orain atxeden aldia baino lehenago aipatutako bozketa egin beharko du. Kasu honetan, estatutuen 9. artikuluak dioen moduan, kongresista akreditatu. Guztiok aukera izango dugu bozketa sekretuan parte hartzeko. Bozketa gogoratu hautagaitza osoari eragiten diola. Hemen aurrekaldean jarriko dira kutsatilak, 6 kutsatila, eta abizenare lehenengo izkiaren arabera izango duzue zuen bozka kutsatila. Lasai, ez hasi mugitzen, mesedez, ze Estebanek oso serio esan dit, ezkerralde horretatik hasiko garela bozkak ematen. Gero, hurrengo laukitxo txiki horietan zeudatenak bozkatuko duzue. Gero, hemen, lauki honetan daudenak. Eta azkenean, erdi aldeko guztiak aurrekaldetik hasita. Beraz, lasai hartu. Denboraz, gaur ere ondo goaz, eta izango duzue gero kafea hartzeko denbora. Bueltan, izango dugu bozketaren emaitza eta bestelakoak. Bueltan, eserita mesedez, 12:00. Eskerrik asko. Quiero ver más luces.
ito dituztenak abesti berriren batian zuaitzaren azaletan argaren zilarruretan iluntzetan. Ostikoz bota digute atea zein dira deitu gabe datozen agur aizpaketa zenitateko guztia agur lagunak da jolasten ginen tokia. Oroituko ditu etorkizunian Azturaren zingira hontan ito dituztenak abesti berriren batian zuaitzaren azaletan herri berako izarretan Nafarroa Begira, oinez dabil bere panjeatik, oinez dabil eta ez du mapik non galdote ziteken. Galderak, galdetzen dizkion buruari, galdetzen du panjean oraino iritsi daiteke. Ta oinez, jarraitzen du begira zer duen, bere oinen azpian zapaten aztarnak jarraitzen. Gaur ez da bere bufanda zoroitotzan du, baina oinez dabil jakin gabe zein irestua den.
toki berean, sezioak hartuz goazen hor, kamuflajearen garaietara, egokitutako haragi jale hutsak gara. Moralista desnaturalizatua, baina pozik hartzen ditut egun berriaren lehen eguzki pritza. Azken finean bizina izenaren seinale dira. Negarraren antagonismoa naiz, komplexu denen areriota, etorkizuneko giza seme perfektua. Orain gauero ibiltzen naiz, bide ilun eta desolatu eta inongo bildurrizpirik gabe, lanarekiko atxekimentu falta, ikaragarri onditzen ari zain baina, baterez nau arduratzen horrek, zere pozik hartzen ditut egun berriaren lehen eguzki pritzak. Azken finean bizina izenaren seinale dira. Negarraren antagonismoa naiz, komplexu denen areriota, etorkizuneko giza seme perfektua. Adenek galdetzen didate, zer egin ote dezakete. Su eman eta beti kasi, geruza zardenak txikitu, ta denboraren eskola hura goran mantendu. Geruza zardenak txikitu, ta denboraren eskola hura goran mantendu. Su eman eta beti kasi, geruza zardenak txikitu, ta denboraren eskola hura goran mantendu. Ostondu sakon poza, bila dabiltza diotenez, mila polizia inguru, mozorrotu trapuzarrez, ostantzian seguru, minez behar dute goza, minez behar dute goza. Ostondu sakon poza, badatozkizu usnaka, ospena eta bekaitza, biankatan edo launaka, harrita guzti datore kaitza, epeldezina izango da hotza, epeldezina izango da hotza. Ostondu sakon poza, zure antzeko malerusik,
zune orkezagutu, malkoak ez dizu egin utxik, ezin euripean lehortu, pozminez duzun bihotza, pozminez duzun bihotza. Ostondo sakon poza, zaude betiko atezuan, lokatu barik atzarri, dantzatu zaite atzeskuan, ez diezazutela ikarri, zoriontsu denaren lotxa, zoriontsu denaren lotxa, zoriontsu denaren lotxa. Ostondu sakon poza. Irentsita laguntza dei berantiarregia eskegita buru nekatu honen hibernazioa itxasargi lagune bidalita ekarriz euriei itxarote eserita
galtzekorik jabe, esperantzara kondenatua. Noiztik da negarrik eian azdiara, ifarra erakusten dut, behatzaz arako ergailkeria, izpiluan museoa, edo bestelako desesperazioekin, ze bost importa, zer infernuak, dena da zer nahi gozea detuain. Garaipenik eta galtzekorik jabe, esperantzara kondenatua. Eskuta begiz kanpoko bakardadea, existitzen ez den erio, bateko morroi txakur bat bezala, arnaz estuka gustoan engoen antxeta eder, eta ez da sinistan, ez da sinistan, garaipenik eta galtzekorik jabe, esperantzara kondenatua. Garaipenik eta galtzekorik jabe, esperantzara kondenatua. Garaipenik eta galtzekorik jabe, esperantzara kondenatua. Noiztik da negarri erikan azdia, esperantzara kondenatua. Garaipenik galtzekorik jabe. Oien legea guretzat aparkei dartzela, iesa ospena eta isiltzea. Oien legea zotani euren gisara eukitzea, gordeak dituzu armata izbien kontrako altzeiru batzean. Eta gune gargasen mende gaudenok, okero men gaude, ez dute uzten maitatzen gauean. Tortura sufritzen zetatan usteltzen gutunak idazten ez da bertanik. Eutsi zioten minari baina bakartadeak irentzi, korte justizia egin zieten matoitxugunen gizan. Maiz borrokatuak iraun gogoz, baina maizago hiltzea nahi. Ez dute uzten maitatzen gauean, ez aurrik ez negarrik gauean. Ez zergatik ez norarik gabe, ziren agarra isil bakarra gauean. Eraman zuten Frantiskius gaztea baitaren leku zuton makilu ere. Etorri ziren pasiokara, Bobizanzta lagunen bila, Bostonen, Chicagon, Saigonen, Santiagon, Barsoian, Gasteizen eta Belfasten. Beste hainbat lekutan, alzerran da maigabea. Ez dute uzten maitatzen gauean, ez agurrik ez negarrik gauean. Ez zergatik ez norarik gabe, ziren agarra
herriaz. Oiz eta arrats berriketan gure herriaz. Nik ere nahi nituzke halako segurtasunak eduki, baina gauzak zer diren kontuak ez zaizkit ateratzen ongi. Hori suertia nun nahikoak diren goiena, sasi guztien gainetik handabiltza egan. Inok ez zidan esan, euskaldun izatia zein nekezadan. Hobe nuela hautatzia, munduko hiritar izatia. Kantu leunak nahi dituzke jarri, eguzkia denari, zainu maite duzun hori. Hala esaten didate, zertan zabiltza maite kontuetan, elkar bizitza jokuan eta zuberriz bertso txikietan. Kantu leunak nahi nituzke jarri, eguzkia denari, zainu maite duzun hori. Kantu leunak nahi nituzke jarri, eguzkia inubian denari. Zainu maite duzun hori, zainu gorroto duzun hori, zainu maite duzun hori. batzuek ez
atzean, pasan mutuan so eginez, azkeneko pitzadura, eninduke harrapatuko kristalezko txabatian, amildegitik jausiko intzateke, ibilbidearen amaiera, noiz iritsiko den larritu gabe, hemen izango bazina. Hemen izango bazina. Hemen izango bazina. Hemen izango bazina. Begirada bat kalean, bitzitxusiren artean, irrifare konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan, ta esan dezagun argi, ez zarela berbeste egiten ari. Ez esan baiet, ez esan baiet, ez esan baiet. Legedi berriak idatziko ditut azaletan, behintzat irakur ditzazun biluzten eusunetan. Aginteak men egiten dizunetan, aurkituko nauzu hemen, izango naizkenen. Ukitzen den gorputz oro, mintzen den bihotz oro da nirea. Ustelduko zaitu, libratzen zaituzten kartzeletan. Ustelduko zaitu, libratzen zaituzten kartzeletan. Amaitu da eiza, luzegia da zure krimenen geriza. Bizi nahi du libre, zure legeen kontra, zure usteen kontra. Legedi berriak idatziko ditut azaletan, behintzat irakur ditzazun biluzten eusunetan.
mukodunen. Era por ver la vuelta, ¿cuántas eran? Vale, sí. Vale. Ei. Ostras. Ja kanpoan gaude, Kanpoan gaude. Comprobamos. Estamos fuera ya. Al alba. Ya. Vale. Al alba. Al alba. Al alba. Bai? Bai, osoa edo. Como? Bai. Bai. Si te dijera, amor mío, que temo a la madrugada, no sé qué estrellas son estas que hieren como amenazas, ni sé que sangra la luna al filo de su guadaña. Presiento que tras la noche vendrá la noche más larga. Quiero que no me abandones, amor mío, al alba. Al alba, al alba. Al alba, al alba. Al alba, al alba. Al alba, al alba. Miles de buitres callados van extendiendo sus alas. No te destroza, amor mío, esta silenciosa danza, maldito baile de muertos, pólvora de la mañana. Presiento que tras la noche vendrá la noche más larga. Quiero que no me abandones, amor mío, al alba. Al alba, al alba. Al alba, al alba. Al alba, al alba. Al alba, al alba. Buah, escucho fatal. Se oye fatal. Se oye mucha. Mogollonaco. Luego se oirá mejor, ¿eh? ¿Sí? Con la gente, sí. Sí, Yo- luego se oirá mejor con José. la gente. Bai. Ei. Josian. Vale. No escucho ahora piano.
Vale. De otra cosa, ¿vale? Espera, ¿eh? Que ahora no escucho el piano, tío. Me pierden la bola. Es que, o sea. Ay, no sé qué. Exiliada de Cuba, por su forma de cantar no era bien vista por el nuevo régimen. Vale. Ya, voy a intentarlo, ¿eh? Claro, se oye mucha voz, pero de fuera. Es que luego no sé. Pero bueno, hay un apaño. Yo creo que se irá viendo. Si no me subo más de aquí, esto es lo que se me va a caer, de veras. Me va a dar un poco guerra esto. Vale. Pero de lo de hoy, ¿no, José? O sea, un poco de...
aloha masusta, mamandoan hartuta. No, le necesito a ella. Aloha, aloha masusta, mabidea salduta. Aloha, aloha masusta, mamandoan hartuta. Aloha, aloha masusta, mabidea salduta. Aloha, aloha masusta, mamandoan hartuta. Aloha, aloha masusta, mabidea. Veja que vão fazer le mien. Ah, bueno, estribillo. Car il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il
Hemendik 10 minutura kongresuak jarraituko du. El congreso se reanudará en 10 minutos. Hemendik 10 minutura kongresuak jarraituko du. El congreso se reanudará en 10 minutos. Eta gora egiten du ahalduen guztietan, baina ez du ezer ikusten. Empatia basoa mozten hasi da, eta zurekin amestu du gizonak. Zurekin, soilik zurekin. Eta ez dago atzera bueltarik, ez da hemen jainkorik hau gelditzeko gaidenik. Itzaitz dio zeruko pintada handiak, hastear da ikastear dugun garai berria. Empatia basoa mozten hasi naiz, sexuarekin amestu dut orain. Zurekin, soilik zurekin. Zurekin beti. Hemendik 5 minutura kongresuak jarraituko du. Mesedez, zoazte zuen eserlekuetara. El congreso se reanudará en 5 minutos. Por favor, vayan ocupando sus asientos. Hemendik 5 minutura kongresuak jarraituko du. Mesedez, zoazte zuen eserlekuetara. El congreso se reanudará en 5 minutos. Por favor, vayan ocupando sus asientos.
zeinak zuri begira. Zein dira, oihuka mintzo direnak. Da norbaitek oroituko ditu etorkizunean. Atzturaren zigira ondan gertatu. Mesedez, esertzen joan, ondo goaz. Mesedez, pasilloko horiek. Bueno, bozketaren zenbaketak jarraitzen duen bitartean, hor irudietan ikusten duzuen moduan, batzorde eragilea utziko duten bikideri beraien lana eskertu nahi diegu kongresu honetan. Laurak eta Eustakiok ibilbide luzea egin dute, eta proiektu kolektibo honi egindako ekarpen guztiak aitorpena merezi du. Hitz batzuk ere esaten utziko diegu. Laura, 1982an hasi zen elan, Donostin abokatu lanetan, eta handik 5 bat urtetara hasi zen nazioartean, orduko garapena proiektua kudeatzen. Berehala, 2000 urtean hartu zuen batzorde eragilean Jose Miguel Leundaren ordezkaritza, eta harrezkero nazioarteko arduradun izan da. Laurak eta urteluzez bere alboan lan egin duten guztiek, ela mundu zabaleko mapan kokatu dute. Izugarria da, nazioarteko lanaren garrantzia gu bezalako sindikatu txiki batentzako. Laurak, atzo Mitxelek ondo esan zuen moduan, estaturik gabeko nazio bateko sindikatu txikiaren diskurtsoa zabaldu du. Eta nazioarteko sindikatuen artean lagunak egin eta zaindu ditu urte luzez. Lan eta dedikazio handia eskaini dio dudagabe elari. Horregaitik, mila esker Laurari. Eustakio ere gazte hasi zen elan. 1989 urtean, 25 urterekin sartu zen Donostiako zerbitzu juridikotan. Baina ia berehala joan zen Bilbora gazteen ardura hartzera. 93an sartu zen batzorde eragilera, tarrezkero ardura desberdinak izan ditu. Interprofesionalak, zerbitzu juridikoak, harreman instituzionalak, genero, formakuntza, lan osasuna, eta azken 14 urteotan antolakuntza ardura izan duelan. Duda gabe pisuzko ardura. Sindikatuan ditugun erronka ezberdinei erantzuteko eta egiten ditugun autu eta estrategiak bultzatzeko antolakuntza indartsu bat behar dugu. Eta horrek aldaketak, egokitzapen eta berrikuntza ugari eskatzen ditu. Eta Eustakiok, guztiok badakigu, buru belarri ibili dela egunero lan horretan. Eman didazuen konfidantza aprobetxatuz, hemen elkartu garen guztion izenean, eskerrak bioi, zuek utzitako irakaspen guztiak indarrean mantentzen saiatuko gara. Biei ere, aukera emango diegu, hemen hitz batzuk esateko. Aurrera. Bueno, hasteko eskerrik asko guztioi.
1 urte igaro dira lehenengo aldiz batzorde eragileko kide hautatua izan nintzenetik. Urte guzti hauetan ohore bat izan da, organizazio honen zuzendaritzako kide izatea. Amagoiak esan duen bezala ni Donostiko zerbitzu juridikoetan hasi nintzen. Garai hartako ekipoarekin. Besteak beste, Jose Ramon Iturralde Joti, Romualdo Larrañaga, Amaia Aierbe eta beste batzuk. Handik nazioartera pasa nintzen Jose Miguel Leundarekin. Jose Miguel, elako azken presidentea izan da eta garai hartan nazioarteko arduraduna. 2000 urtean, batzorde eragilean, nazioarteko ardura hartzera pasa nintzen. Leundarekin ikasi nuen nazioarteko lanak eta harremanak ze garrantzi izan duten beti elarentzat. Ardura hartu nuenean, aitortu behar da, urtetan egindako lan bikainari esker, ela bezalako sindikatu batek, estaturik gabeko nazio txiki bateko sindikatu batek, bazuela nazioarteko sindikalismoan bere tokia. Ela erakunde ezaguna eta errespetatua zen. Eta hori mantentzen ahalegindu gara urte hauetan. Asko aldatu den testu inguru batean, hori ere aitortu behar da. Aldatu da nazioarteko testu ingurua. Hor tokatu zaigu globalizazio neoliberala. Gero austeritate politikak. Baina aldatu gara gu ere. Hor dago elak egindako kontrabotere izateko autua. Edo adibidez, instituzioetan parte hartzearen irakurketak. Gu ere aldatu gara. Guk urte hauetan gure posizioak zintzo azaltzen eta defendatzen ahalegindu gara. Gure nazioarteko lana koherentea izan zedin gure organizazioaren autu eta posizionamenduekin. Eta horrek, parte garen organizazioetan, bereziki Europan, askotan korrontearen kontra jardutera eraman gaitu. Gutxiengo posizioetan egotera. Adibidez, Europako itun konstituzionalaren kontrako jarrera mantendu genuenean. Baina aldi berean, beste aliantza batzuk eta beste esparru alternatibo batzuk ere bilatu genituen. Gu bezala beste gizarte eredu bat eta globalizazio edo neoliberalismoaren aurkako borroka partekatzen genuenekin. Ilusio handiz jardun ginen sortutako esparru berrietan, Porto Alegreko mundu gizarte foroan esaterako. Beti ere garenarekin, ela zerdanarekin, elaren izaerarekin, eta izan dugun bilakaerarekin eta une bakoitzean izandako jarrerekin bat etorriz. Eta bide horretan jarraitzen dugu, gaur ere, aliatu berriak bilatuz, harremanak eraikiz eta landuz, eta beti gurea, konplexurik gabe defenditzen. Urte guzti hauetan, batzorde eragilean talde desberdinen partaide izan naiz, idazkari nagusi desberdinekin. Hasieran Jose Lorrietarekin, gero Txiki Muñozekin, eta azken urte hauetan Mitxel Lakuntzarekin. Asko esan nezakeen bakoitzarikeko. Bizitutako esperientziak, egindako bidaiak, gauza asko dago izateko, baina denentzako orokorrean esango dudana hauxe da. Asko ikasi dudala zuekin, eta luxu bat izan dela zuekin lan egitea. Privilegiatua sentitu naiz zuekin lan egin izanagatik. Eta esan dezakedan gauza bakarra da, eskerrik asko eman didazuen guztiagatik. Eta esker hauek batzorde eragileko beste kide guztiei luzatu nahi dizkiet. Oraingo kideak eta aurreko kideak ere. Eta oraingoak bakarrik aipatuko ditut. Amaia Muñoari elkarrekin hasi ginean batzorde eragilean, Eustakio Oranga, Mikel, Leire, Xabi, Amaia Aierbe, Joseba, Iban, Pello eta Maiale. Eskerrik asko, gustu bat izan da zuekin lan egin izan. Eta baita, aitortza eta eskerrak nerekin nazioarte taldean jardun diran lagun guztiei. Eskerrak eman nahi dizkiet eta aitortza egin nahi detze lan guztia elkarrekin egin dugu. Hala nola, Olatz, Saioa, Nora, Eider eta Aitor gaur egun elkarrekin nerekin taldean lan egiten dutena. Eta esker emate honetan ezin ahaztu etxekoak. Urte guzti hauetan egindako lana eta bidaiak egin ahal izateko ezinbestekoa izan da etxekoen babesa eta laguntza. Amarena, aizparena, bitkotekidearena, Eduardo,
munduan zehar nenbilela ezagutu nuena eta gaur egun bizitzan nire bide laguna bilakatu dena. Eskerrik asko zure babesa eta pazientziagatik. Obrigada. Eta noski semeari, ekaineri, ez dago hemen, baina kontatuko diot bere izena aipatu detela. Eta esango dit, ama! Baina, bueno, beti ama batetik bestea ezagutu duelako eta sufritu duelako. Eskerrik asko denei. Eta bukatzeko eskerrik asko zuei guztioi. Urte guzti hauetan nigan konfidantza izateagatik. Ohore handia izan da. Gustu handiarekin egin dut lan hau. Eta hemendik aurrera ere ahal dudan onena egiten jarraituko dut. Ekipo berriarekin. Eskerrik asko eta gora ela! Egunon, azken egun hauetan, elan egin dudan ibilbidearen errepasoa egin dut. Oroitzapen asko etorri zaizkit burura. Eta emandakoaren eta jasotakoaren balantzea ere egin dut. Ondorioa oso argia da. Honek pena merezi izan du. Ni saiatu nahi salnuen ematen, baina onerielak asko gehiago eman dit. Egia da nola ez, momentu txarrak eta gogorrak ere egon direla. Baina beti langileriaren eta Euskal Herriaren aldeko borroka zintzo bat aurrera eramanez. Proiektu kolektibo eder honen parte izatea izugarria izan da, eta izaten jarraituko du noski. Ikasteko eta hasteko aukera handia eman dit. Sindikalista bezala, abertzale bezala, eta baita pertsona bezala ere. Hiru idazkari nagusi handirekin lan egitea tokatu zait. Ez da beti erraza izan, erabaki zailak, era askotako arriskuei aurrekin beharra. Beti izan dut zuen babesa eta laguntza. Ni eta nire iritziak errespetatuak izan direla sentitu dut. Eta nire honenak ematen lagundu didazue. Ardurei aurre nola egin behar zaien ikasteko, irakasle eta eredu honenak izan zarete. Zuzendaritzan jende askorekin lan egiteko aukera izan dut. Lehenengo, klandestinitatetik sindikatua berreraikitzeko ardura bereganatu zutenekin. Gorriak pasa eta arrisku handiak hartu zituztenekin. Beraiekin lan egitea sindikalismoko master onena izan zen. Gero, denbora luzez taldea osatu dugunekin. Batzordera gilean eta nazio batzordean. Harreman estuak eta asko apresiatzen ditudan lagunak egin ditut. Euskalduna izateko nahikoa esan dut. Denengandik ikasi dut zerbait. Bereziki gogoratu nahi ditut gaur gure artean ez daudenak. Lujo handia izan da sindikatuaren adin eta genero berrikuntza apostuan paper bat jokatu ahal izana. Ardura ezberdinetan zeundeten asko ezagutu zaituztet. Zerbitzu juridikoetan, alorretan, idazkaritzetan, eteetan, batzorderagilean, eskualde arduratan, federazioko zuzendaritzetan. Gaitasun handikoak noski, baina batez ere balore eta konpromiso zintzoko pertsonak. Zuek zuzendu eta lagundu, baino gehiago nik zuetaz ikasi dut. Konfiantzan oinarrituta, konfiantzan oinarrituta, zenbaitzuk marroi handitan sartu zaituztegu. Zuen erantzuna eta lana beti bikaina izan da. Ez dut izenik emango, baina zuetako batzuekin dudan zorra handia da. No voy a dar nombres, ya sé que hay traducción, pero esto lo quiero decir también en castellano. No voy a dar nombres, pero la deuda que tengo con algunos de vosotros y vosotras es muy grande.
Urte luzez, gure hausnarketa kolektibo eta erabakietan parte hartu dut, eta esan den bezala, batzordera gilean ardura ezberdinak izan ditut. Antolakuntza arduradun bezala, pertsonen kudeaketa egokitu zait. Paper korapilatsu horretan, egin ditzakeen eta egin ditudan akatzak, berezik kezkatu izan naute. Batzordera gile parekide bat izango dugu lehen aldiz, oso albiste ona eta beharrezkoa. Hasieran hitz egin du sindikatuak eman didanari buruz. Genero gaiean egiten ari garen prozesuak niri asko erakutsi dit. Zalantzari gabe, gure antolakuntza eredua eta sindikatua hobetzeko ere balioko du prozesu honek. Erronka kolektiboa da noski, baina prozesu honen bultzatzaile handi batek antolakuntza ardura hartzeak berme handia suposatzen du. Langilerientzako eta gure herriarentzako berriro ere garaizailak bizi ditugu eta etorriko dira. Baina erronkei aurre egiteko elak zuzendaritza, kuadro eta militante ezin hobeak ditu. Ore handia da, agur hau, Hore handia da, agur hau kongresu batean egiteko aukera izatea. Hemen zaudete, atzo eta gaur esaten ari garen bezala, elaren altxor nagusiaren ordezkariak, militanteak. Enpresa eta sektoretan elaren proiektua edatzea posible egiten duzuenak. Ez duzue paper erosoa eta erraza. Nire lagun batek esaten duen eta atzo esan zuen bezala ere, bibazuek. Momentu honetan eta bukatzeko, gogoratu nahi ditut nire bide lagun gertukonak izan diren pertsonak. Jada gure artean ez dauden aita eta ama, Izaskun nire bikotea, Marilurte Sarreba, eta Antxon eta Beñat semeak. Beraie gabe, dena ezberdina eta zailagoa izango zen. Gora ela, gora Euskal Herriko langileria, gora Euskal Herria askatuta. Eskerrik asko, Laura, eskerrik asko, Eustakio. Eta bueno, badaukagu dagoeneko batzorde eragile hautatzeko bozketaren emaitza eta Estebanek emango dit bozketaren emaitza hori. Oso ondo. Bueno, denera 688 boto izan dira. Bada irudietan ere jarriko dute. Baiezko botoak 624, ezezko botoak 52, zuriak 17, eta baliogabeak 5. Hautagai zerrendak baiezko 624 botoak lortu dituenez, honek esan nahi du 80,69kin onespena izan duela hautagaitzak. Beraz onartua gelditzen da. Batzorde eragile berria daukagu, zorionak. Ta mesedez, zigo daitezela, ona. Ane Zelaia Arieta Araunabeña, Joseba Villarreal Olaizola, Leire Txakartegi Iramategi, Mikel Noval Fernández, Alasne Mantxola Mintegi, Pello Igeregi Santa María, Iván Jiménez Gil, Leire Gallego López de Goikoetxea, Xabi Anza Olarra, Amaia Ayerbe Beloki, Amaia Moñoa Kapromani eta Michel Lakuntza.
Ura. Eskerrik asko denoi. Eskerrik asko gugan jarri duzuen konfiantzarengatik. Hau da dela. Indarra, kohesioa eta pasioa. Hemen ere pasioa delako, eta hori soberan dago sindikatuetan. Pasioarekin egin behar dielako gauzak maitatzen direnean. Pasioa. Hau da, Euskal Langileen Elkartasuna. Pasioz beteriko sindikatua. Ez dakit kongresu osoan aipatu dugun, ustut baiet, Sabike aipatu du. Baina orain dela 110 urte, hemendik metro gutxietara jaio zen proiektu hau. Jaio zen gure sindikatua. Ze egiten ari gara gu hemen? Ibilbide luze eta mankor horretan beste pauso bat eman dugu. Hori da 15. kongresu hontan egin duguna. Zorionak, benetan, denoi proiektu honi zuek ematen diozulako jarraipena. 110 urte beranduago bizirik gaudelako. Zorionak! Gauza asko egin ditugu, etorkizuneko erronkak sailkatu ezarri, atzetik ere, zetozenei jarraipena eman, eta bestea beste, batzorde eragile berri bat aukeratu duzue. Zuzendaritza berri bat, hein handi batean, agerian uzten duela, eten gabe sindikatu hau berritzen doala. Batzorde eragilea, gazteagoa, eta lehendabiziko aldiz parekidea. Orain bai, ongi etorri, Ane, Alazne eta Leire, ongi etorri, batzorde eragilera. Aurreatze dizuet, ez zaretela aspertuko. Badakit orain arte ere ez zaretela aspertuko. Ez zaretela aspertu. Beha ez gara aspertzen. Baina aurreratu nahi dizuet ere bai talde honen babesa izango duzuela. Momentu guztietan, talde honen laguntza. Talde bat garelako, zer gara azken finean, 6 emakume eta 6 gizon, 12 militante. Ez gutxiago, ez gehiago, hori gara sindikatu honen 12 militante. Ardura ezberdinekin, bai. Ardura guztiak ezin dira berdinak izan, eta ardura ezberdinekin. Baina denak helburu berdinarekin. Sindikatua indartzea Euskal Herriko langilearen mesedetara jartzeko. Hori da gure helburua. Horregatik etengabe hitz egiten dugu antolakuntzaz, eta hemen kongresu hontan hitz egin ditugun gauza horietaz. Kongresu hontan aipatutako idei batzuk laburdu nahi dut orain. Idei batzuk zer hitz egin dugu kongresu hontan? Zer utzi dugu? Garbi, sindikatua funtsezko tresna bat dela. Funtsezko tresna bat, funtsezko gauzak defendatzeko. Hori da gure sindikatua. Kapitalismoak eragiten duen individualismoaren aurrean, teknologiek ere bultzatzen duten isolamendua eta sortu nahi den mundu virtual horretan despolitizazioa ere bai, horren aurrean sindikatuak badu zer eskaini. Isolamenduaren aurrean elkartu. Mundu virtual horren aurrean emozio errealak partekatu. Eta txipenaren aurrean militatu, borrokatu eta amestu. Horretarako dugu sindikatua. Amets hoiek egi bilakatzeko. Oinak lurrean ditugun ameslaria gara. Ameslaria gara, bai, inongo konplejuri gabe. Bigarrena, zer esan dugu? Zein dugu greba eta mobilizazioaren
beharraz, defendatu behar ditugu beti arrotasunez, inongo konplejurik gabe. Aspaldian ikasi genuen grebek ematen digutena. Eta ez dira, grebak ez dira beste garaibateko gauza bat. Oso presente ditugu egunotan, oso bizirik daude zorionez grebak eta mobilizazioak. Behin eta berriz, esan dugu, grebak ezinbestekoa diela, hitzarmen hobeak lortzeko eta prekarietateari aurre egiteko, ezinbestekoak. Guretzako, elarentzako, konfrontazioa ez da hitz zakar bat. Guretzako hitzak zakarrak dira etxipena, isiltasuna edo sumisioa. Horiek dira hitz zakarrak. Grebak eta konfrontazioak politizatu egiten du. Kontzientzia hartzen laguntzen gaitu. Nor garen eta nor dugun aurrean. Langile klasea gara. Eta ikasi dugu ere bai, soilik borrokatzen dugunean entzuten digutela. Soilik borrokatzen dugunean. Prestatu behar dugu gure burua. 2022an hitzarmen asko berritu behar dira. Eta aurreatu behar dugu urte gatazkatxoa izango dela. Besteak beste badakigulako soldatak erasotu nahi dituztela. Prestatu behar dugu gure burua. Grebaz eta mobilizazioaz ari galera, zuetako batzuk greban zaudete, hemengo kongresista batzuk, eta ona, etorri ezin izan diren batzuk, greban daude, eta animo guztiak eman dizkiogu. Zuentzako greban zaudeten guztioi, eutxi, animo, animo! Denon grebak dira horiek, denonak! Irabazten den greba bakoitza denon lorpen badelako. Y hablando de huelgas, quiero subrayar, porque ayer Unai comentó esto, pero quiero también mandar en nombre de este Congreso, si me permitís, un saludo a las y las huelguistas que creo que están cerca de lograr un acuerdo, a las y los metalúrgicos de Cádiz. Ni un paso atrás, compañeras y compañeros, ni un paso atrás. JK irabazi arte. Bi puntu aipatu ditut, eta uztartu nahi ditut orain pasarte batekin. Hitz egin dut sindikatuaren beharrari buruz eta grebei buruz. Orain dela, 37 urte, hau ez zen, auditorio bat. Hau ontziola bat zen, euskalduna ontziola. Duela 37 urte, halako egun batean, azaroaren 25ean, greban zeuden langileoiek. Hemengo emakume eta langileak greban zeuden. Eta gaur hemen ez dira itxasontziak egiten, baina haien ametsak, emakume eta gizon haien ametsak guk jarraipena ematera etorri gara ona. Eskerrik asko egindako borrokarengatik. Ontziola bat, esan dut, ontziola bat zegoen hemen. Hementxe, ontziola bat. Euskal idazle bati entzun irakurri nion behin, Kirmen Uriberi, Ondarruko garai bateko ontziola batean, ontziola buruzko pasarte bat zen, beak esaten zuen, liburu hortan, ontziolan zegoen altxorrik handiena, badakizue, zein zen, langileek zituzten erraminta kutxak. Belaunaldiz, belaunaldi pasatzen diren erraminta kutxa horiek. Horiekin egiten zen lana. Hala ikus daitek ere bai, sindikatua. Belaunaldiz, belaunaldiz pasatzen den erraminta kutxa bezala. Hirugarrena, el sindicato tiene que estar a disposición de los que más sufren. Si no, vale para poco. Y esa es nuestra opción estratégica, nuestro objetivo. Poner
a disposición el sindicato, poner a disposición de esas personas que peor lo están pasando el sindicato. Y es verdad que estamos llegando donde muchos y muchas trabajadoras que están en esa precariedad, pero la precariedad es un fenómeno creciente y solo retrocede cuando le paramos. Solo retrocede cuando le paramos. Por eso hay que llegar y seguir construyendo poder sindical en cada centro de trabajo. ¿Qué es sindicalizar? Lo que hemos estado hablando en este congreso, construir poder desde abajo, organizar, hacer fuerte a la gente que está en una situación de debilidad. Eso es sindicalizar. Y esa es una de las tareas más importantes que tiene este sindicato los próximos años, profundizar en esa tarea, sindicalizar. Porque ¿cuál es la otra opción? La otra opción es escondernos debajo de las mesas del diálogo social. Porque nuestros problemas no se tratan en esas mesas y, por tanto, mucho menos nuestras soluciones. Son una trampa en la que el sindicato hace tiempo que decidió que no va a caer. Iba a matizar la intervención de Paulo, pero creo que no me ha dejado margen porque se le ha entendido bastante bien qué es lo que pensamos sobre el diálogo social. Como suele decirse, hago tuyas esas palabras, compañero. O hago mías esas palabras, compañero. Bueno, laugarrena, zer da ela ere bai? Ela da etengabe barne eraldaketan diharduen sindikatua. Kongresu honetan aipatutako erronkek eta hartutako konpromiso horiek gauzatzeko esan bezala sindikalizazioaren beharra dugu. Sindikalizazioan sakondu behar dugu, militantzia eta sindikatu feminista bat izateko. Hortan aldatu behar dugu. Aurretik gure baitan aldatu kanpokoa aldatzeko eta ezin gara immobilismoan erori. Ezin gara immobilismoan. Etengabe bilatu behar ditugu aldaketak. Eta ela ere sindikatu eraldatzailea da. Harrotasunez esaten dugu. Akusazio moduan esaten digute askotan. Bueno, pero es que ELA es una organización cada vez más política y menos sindical. Pues no, ELA es cada vez más sindicato precisamente por eso, porque tiene opinión política, porque no hay sindicato creíble que no tenga opinión política. Hitz egin dugu ere bai ezkerrari buruz, ezker instituzionalari buruz. Argi eta garbi esan dugu, instituziotan alternatibak behar ditugu. Kalean aldarrikatzea ditugun gauza horiek instituzioetan egon behar dira. Eta gure gobernue gaur ez diote inongo galgarik jartzen potere ekonomiko horri. Horregatik desoreka hori zuzentzeko eskatzen diogu ezkerraren behar hori. Eta hori da, ezkerreko alderdietaz espero duguna. Gai katazkatsuak ez alboratzea. Oposizioa egitea eta alternatibak planteatzea. Ezkerrak ere bai politikan marra gorriak izan behar dituelako. Askotan ikusten ez ditugun marra gorriak behar ditugu. Eta bukatzeko, beste erabaki bat hartu dugu. Uste dut, historian zehar geratuko den, ere bai, garrantzitsua den beste erabaki bat. Indarrak metatu nahi ditugu errepublika bat eraikitzeko. Pauso bat eman dugu kongreso hontan. Errepublika batean bizi nahi dugula esan dugu. Estatu propio batean. Emakume eta gizonen berdintasuna bermatuko duena. Erabateko autogobernurako aukera emango diguna. Errepublika euskalduna, ingurumena zainduko duena, eta politika sozialisten bitartez gehiengoaren ongizatea zainduko duena. Hori da, hontan, esan duguna. Hau da dena lagunok, ez da gutxi. Eskerrik asko benetan, emandako babesarengatik, eta eskerrik asko benetan zuen konpromisoarengatik, hori baita importantena, egunero lan zentroetan erakuste duzuen konpromisoarengatik. Zuek zarete
Sindikatuaren aurpegia eta hotxa, zuek zarete. Altxa burua, lagunok, 110 urte besterik ez ditugu beteta. Gora ela, gora Euskal Herriko langileria, gora Euskal Errepublika, eta gora Euskal Herria feminista! Bueno, poliki-poliki bagoia 15. kongresu honi amaiera ematen. Honemestean bukatzen da, bai bentzat, Maikoen eta nire egin beharra. Aurretik baina, hemen bigoiz hauetan lanean fin ibili diren guztiei nire eskerrik beroenak eman nahi dizkiet. Muntaian, soinuan eta produkzioan ibili diren tekniko guztiei. Jartzan, pulse, laser, logela multimedia, Rotunet eta guzti horien koordinazioan ibili den Sorlan Komunikazio Agentziari. Baita kongresuaren martxa honaz arduratu diren kamiseta gris dun lagun guztiei. Ta amaitzeko, amaiera berezia, gure lankide Mirari Irurek gidatuta. Eskerrik asko danoi, gora ela!
Bueno, eguerdi on danoi, amaitzen ari gara, eta kongresuari amaiera borobil bat emateko txikitatzunean handi izatea espero dugun ekitaldi bat egingo dugu. Eta oraingoan, hitzak baino gehiago, emozioak partekatu nahi ditugu. Emozioak ere, garrantzitsuak, benetan garrantzitsuak diren gauzak direlako. Hasteko, musika konprometituari ekingo diogu, eta gaur, azaroako 25, indarkeria matxistaren kontrako egunean, datozela emakume okerrak. Abeslari ibiltari baten eta zirkuko akrobata baten alaba zen, bere aitak, bere emaztea erditzear zegoela ospatzeko zera erabaki zuen. Rondada bat egitea, gero bi flik-flak eta bi mortal atzeraka eta alde egin zuen. Alkolaren eta prostibularen artean hasi zen eta txiki-txikitatik kaleetan abesten hasi zen. 17 urterekin alaba bat izan zuen hil egin zena eta bere bizitza sentimentala ere nahiko dramatikoa izan zen. Bere maitasun handia Martel Zerdan boxeolaria hegazkin estripu batean hil zen eta minak eta etxipenak morfina neurrigabe hartzera eraman zuen. Alemaniarrek Paris okupatu zutenean, bere izen artistikoa Edith Piaf izanagatik aldatu zuen. Eta Pariseko kafetegietan zentzu bikoitzez betetako letrak abesten jarraitzen zuen bitartean, nazien jazarpena pairatzen zuten artista judu askoren babesle bihurtu zen. 57 urterekin hil zen eta elizak, elizkizunak ukatu zizkion bekatuan bizi zelako. Izandako bizitza ezitzaien nahikoa penitentzia iruditu. Bere irudia abesti bati lotuta dago. Izandako bizitzaren ondoren ironia tristea irudi izenburu hau jarri izanak. Labiagoz. Des yeux qui vont baiser les miens, un rire qui se perd sur sa bouche. Voilà les portraits en retouche de l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une grande part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, l'a juré pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat. Des nuits d'amour à plus finir, un grand bonheur qui prend sa place. Les ennuis, les chagrins s'effacent. Errer, errer à en mourir. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une grande part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour moi, moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, l'a juré pour la vie. Dès que je l'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat.
Zam zabudabudabudero, barubarubarubarubaro, zarabudabudabudabababababube. Zarubudabudabababa, duia, duia, zababube. Darubabudabudabara, sweepamparuwe, barapamparuwe, baraparubirabarubirabara. Et dès que je l'aperçois, alors il y a ça en moi, mon cœur qui bat. Cuando le preguntaron una vez por sus padres, que vivieron la posguerra española, ella contestó: son mis padres y los quiero, pero eran más de derechas que don Pelayo. A estos admiradores de don Pelayo le salió una hija cantante del Partido Comunista, a la que años después le prohibirían sus conciertos y la policía le pasaría una lista con las canciones que no podía interpretar. Entre ellas una canción que se convirtió en todo un símbolo de protesta y un himno que cantaban todos aquellos que querían cambios en los convulsos tiempos del final del franquismo. La compuso su amigo Luis Eduardo Aute como una canción de amor, pero tras los últimos fusilamientos del franquismo del 27 de septiembre de 1975, ella la convirtió en todo un símbolo contra aquel régimen. Como dijo Rosa León años después, España era un país en blanco y negro donde acababan de matar unos abogados en Atocha, un país donde no había libertad de expresión. A una imbécil como yo le pedían 2 años de cárcel. Ese era el país. Al alba. Esa era la canción. Si te dijera, amor mío, que temo a la madrugada, no sé qué estrellas son estas que hieren como amenazan, ni sé que sangra la luna al filo de su guadaña. Presiento que tras la noche vendrá la noche más larga. Quiero que no me abandones, amor mío, al alba. Al alba, al alba. Al alba, al alba. Al alba, al alba. Al alba, al alba. Miles de buitres callados van extendiendo sus alas. No te destroza, amor mío, esta silenciosa danza, maldito baile de muertos, pólvora de la mañana. Presiento que tras la noche vendrá la noche más larga. Quiero que no me abandones, amor mío, al alba. Al alba, al alba. Al alba, al alba. Al alba, al alba. Al alba, al alba. Espainiako Gerra Zibilean jaio zen eta berehala batu zen euskal giroarekin. Andoaingo ikastolarako dirua biltzea izan zen 1964an gitarra hartu eta euskaraz abestera bultzatu zuena. Eta benetako sentsazioa sortu zuen. Lourdes Iriondok horrela esan zuen ondoren:
Gure herriak nahi zuena ez ziren nire kantuak. Berriro Euskal Herritar sentitzea baizik. Mikel Laboa, Jose Anartze, Xabier Let eta Benito Lertxundirekin batera Ez Doka Mairu kolektiboa sortu zuen 1975ean, eta berak zioen bezala garai gogorrak ziren. Eta euskal publikoak emozioaz negar egiteaz gain, hozka ere egiten zuen. Gure herriko alde ilun eta erreakzionario guztiak guri hozkaka. Ez Doka Mairu eta ondorengo bakarkako emanaldiei dagokienez, frankismoaren azken urteetan debekuak etengabeak ziren, baina haien abestien letrak multikopista klandestinoetan kopiatzen ziren, eta esku eta ahoz-aho pasatzen ziren. Hoien artean, Loa Loa. Loa loa txuntxurun berde, loa loa masusta, aita guria gazte izen da, amamandoan hartuta. Aita guria gazte izen da, amamandoan hartuta. Loa loa txuntxurun berde, loa loa masusta. Loa loa txuntxurun berde, loa loa masusta. Aita guria gazte izen da, amamandoan hartuta. Aita guria gazte izen da, amamandoan hartuta. Loa loa txuntxurun berde, loa loa masusta. Mamandoan hartuta, loa loa masusta mabidean salduta. Loa loa masusta mamandoan hartuta, loa loa masusta mabidean salduta. Loa loa masusta mamandoan hartuta, loa loa masusta mabidean. Aita guria gazte izen da, amamandoan hartuta. Loa loa txuntxurun berde, loa loa masusta. Bueno, hemos interpretado canciones tan diferentes como las intérpretes que las compusieron o las cantaron. Mujeres que se enfrentaron al racismo o a la homofobia, que plantaron cara al franquismo, que protegieron artistas judíos contra los nazis. Ellas fueron en algún momento incomprendidas, enfrentadas, debilitadas, maltratadas, pero sus voces nunca fueron vencidas. Así que nos vamos a despedir con una invicta de la incorrectísima Aurora Beltrán. Para recuperar la fe tendría que volverme niña,
ser inocente limpia, curarme todos los estigmas, para poder brillar y desprenderme de la ira, debilitada quizás, pero jamás vencida, nunca vencida. Oscuridad, no seré tuya, ni de la ira tu aliada. No dejaré que me destruyas, ni que me ocultes con tus alas. Porque la luz que hay al final siempre será mi guía. Debilitada quizás, pero jamás vencida. Nunca vencida. Na, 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 na. Na, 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 na. Nunca vencida. Na, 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 na. Na, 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 na. Nunca vencida. Na, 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 na. Nunca vencidas, na, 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 na. Na, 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 na. Nunca vencidas, na, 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 na. Ea zuek gurekin. Na, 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 na. Nunca vencidas, na, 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 na. Na, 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 na. Nunca vencidas. Na, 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 na. Na, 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 na. Nunca vencidas. Na, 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 na. Na, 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 na. Nunca vencidas. Eskerrik asko.
eta zaindu. Horixe egiten duzue. Bueno, kongresuan benetan garrantzitsuak diren gauzak aurkeztu ditugu, benetan garrantzitsuak diren langileak izan ditugu, hau bai plazerra, eta eskerrik asko parte hartu duzuen guztioi, eta ondo amaitzeko, gure hemen borrokalaria kantura bideratzeko eskatuko dizuegu. Anarik aurton atara duen binu kantares y amor abestiaren bertsioan dion bezala, maitatu kantatu eta dantza, ezin bada ez da gure iraultza. Baina lasai ez dugu Anarik kantatuko, lasai. Gaur internazionala, Eusko Gudariak eta zutik emakumeak abestuz esango diogu agur 15. kongresuari, baina soilik kongresuari gure borrokak tinko dirauelako. Gora bihotzak! Zutik lorrean kondenatu, zaren langile tristea. Nekez ginen elkarganatu, indazu albiriztea. Gertatuak ez du ardura, jende esklabua jaiki. Aldaketa datoz mundura, norden herriak badaki. Orogudura ala biari izan dadin. Internazionala pertsonaren adin. Orogudura ala biari izan dadin. Zutik emakumeak hautsi gure kateak. Zutik, zutik, zutik. Zutik emakumeak hautsi gure kateak. Zutik, zutik, zutik. Gora ahotsak! Gora ahotsak eta bihotzak! Eusko Gudaria gara, Euskadi askatzeko. Gerturi daukago dola bere aldez emateko. Eusko Gudaria gara, Euskadi askatzeko. Gerturi daukago dola bere aldez emateko. Irrintzi bat entzun da mendiko torrean, goazen Gudari danok ikurriñan atzean. Irrintzi bat entzun da mendiko torrean, goazen Gudari danok ikurriñan atzean. Gora Euskal Herriko eta munduko langileria! Gora borroka feminista! Gora! Gora Euskal Herriko Errepublika! Gora! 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 Viva Zue! Hurrengo kongresura arte!